Josemi Zumalabe eta Ion Barandiaran. Artean, edabidearen jabe ziren kaputxinoekin ere tentzioia gero eta handiagoa zen eta desadostasuna editorialak eta zorrak akuilatuta 1980ak apurketa ekarri zuen. Aldizkari honetako 38. orrialdean egindako elkarrizketan Ostolazak berak xehetasunez kontatzen du guztia nola bizi izan zuen. Argiaren orena. Kaputxinoek jarritako baldintza betez, zeruko kendu behar izan zioten argiari. Ostolaza, Zumalabe eta Barandiaran geratu ziren eta berehala iritsi zen beste gazte kuadrilla bat. Haien artean, Josu Landa, Peio Zubiria eta Iñaki Uria. Kooperatiba gisa egituratu ziren eta apurka ondamenditik ateratzeari ekin zioten. Gaur daino, klabe guztiz garantzitsua finkatuz, argia argitaratzen zuen enpresa egitura juridikoa bat ala bestea izan, langileen esku egongo zen ordutik aurrera. Zeruko argia ezin zen aldizkariaren izena izan, baina argia argitaratzen zuen enpresaren izena izango zen 1987 arte. Argiak oso egoera latza bizi izan zuen 80ko hamarkadaren lehen urtetan, eta 1982an 2 hilabeteko etena ere egin behar izan zuen. Baina apurka zulotik atera zen. Hasierako voluntario talde langile bihurtzeraino. Testu inguru horretan sortu zen 1982an argia eguna aldizkaria laguntzeko. Hamarkadaren erdi alderako proiektua gorantzioan berriz, eskual prentsaren asteroko lekukoari eutsiz. Hamarkada horretan erori zen anaitasuna eta bere ondarea argiaren esku utzi zuen. Egoerak hobetu ahala teknologia mailan urratsak emaiten ari zen taldea eta bertatik 1988an Apika Informatika enpresa sortu zuten, gerora ASP izango zenaren aurretikoa. 2 urte geroago, Tamayo enprenta erosi eta antza izenarekin, gaur daino iritsi da orduan eratutako enpresa. 80ko hamarkadan argiak, ASPek eta antzak ametsgaina taldea sortu zuten, argiaren biziraupenerako ezin bestekoa izan dena. Teknologian eta internet munduan egindako ibilbide oparoa ulergaitza litzateke talde hau gabe. Eskuarazko egunkaria. 80ko hamarkada hartan, 3 mugarri bederen tinko jarri zuten argiako lan taldeak. Lehenik, argia zulotik atera. Eskual prentsari duintasuna eman eta berau elebitasunetik bidera garria zela frogatu zuen. Bigarrenik, gaur dainoko biziraupena bermatu dioten enpresa sarea erratu zuen. Eta hirugarrenik, 1980ko abenduaren 6an, eskualdunon egunkaria sortzeko abia puntuan eta azpi egitura jarri zituen. Eskual prentsarentzako, eskual jaularitzako diru laguntzen bidera ere orduan ireki zen.
Ogoiko hamarkadan Donostiako argia ezin izan zuena gauzatu zuen argia berriak. Egunkaria sortzen plataformako 11 aktore gehiagorekin batera. 1980 jeltzaleek bultzatutako eldia elebiduna izan zen eskuarazko egunkariaren proiektua ehortzi zuena. Egunkariaren kasuan, EAJek eta honek gidatutako esku jaularitzak eskuarazko proiektu publikoa bideratu nahi izan zuten. Baina etzen atera eta egunkariak argia ikusi zuen azkenean. Susa literatura aldizkaria, egungo argitaletxearen aurrekaria eta Lajun pentsamendu aldizkaria, gaur egun hilero argiarekin gehigarri gisa banatzen dena, hamarkadaren oparoan sortu zituen argiak. Eta datorren urtahilaren 28 Usurbilko Atxiga jatetxean egingo diren argia sarien lehen ekitaldia ere 1989 egin zen. Argia sariak ezin dira ulertu, hil berria den Felix Arrasola aipatu gabe. Ark, Txartxel, Txintxardin Beltza eta Atxiaga jatetxean sariak antolatzeko bidea erraztu zion argiari. Aldi berean, 1987tik 1990 kazetari talde handia biltzen duentzen egunkaria gauzatzeari begira. Donostian egiten zen batez ere argia, baina Bilbon ere taldetxo bat biltzen hasi zen, besteak beste Lojamendegi, Antion Azkargorta, eta Bilbon kazetaritza ikasten ari zen ikasle talde baten bueltan. EHUn ikastetxeak eskuaraz egindako lehen promozioa etako kazetari andana lureratu zen ordurako Donostiako egia auzoko Ametsgaina kaletik Mundaiz bidera egina zuen argiako erredakzioa. Imanel Murua, Luisto Fernandez, Lorea Agire, Sabin eta Inigo Masaga, lehen gusuak, Jose Angel Alday, Jose Luis Aizpuru, Andres Gostin edo, besteak beste, Xavier Letona. Hamarkada haren hasieran sortu zen tokiko prentsa ere, 1981 tipi tiapa aldizkaria Nafarrarekin. 1988 sortutako Aratxe Pres astekariak emango zion, bainan bultzada eta eredua 80ko hamarkadan lehertu zen tokiko estanda komunikatiboari. Krisi sakona. Lizarrako suetena jasotzen zuen azala. Baina dena ez zen urre izan. Argiako kazetari gehienek eta enpresako kuadro nagusiek egunkarirat jo zuten. Peio Zubidia izan zen lehen zuzendaria eta Josemi Zumalabe kontseilari ordezkaria. Eta argia odoztu egin zuen. Garmine Ubeda zuzendaria, Pablo Sastre, Juan José Petrikorena, Inigo Magazaga eta Xavier Letona geratu ziren argian. Laster etorri ziren errefortzuak.
besteak beste egunkaria joandako Josu Landa eta Peio Zubiria, edo enpresa antolatzeko mandatua zekazen Josemari Erasusta gerante gisa. Krisia gutienez hirukoitza izan zen. Ekonomikoa, kazetaritza ereduari lotua, lehendabiziko aldiz eskolazko egunerako baten alboan jardu behar zuen argiak, eta enpresa ereduarena. Horren ondorioz, argia azken 50 urte hontan bizi izandako atakarik larriena jasan zuen 80ko hamarkadaren erdialdean. Haren ondorioz, itxi behar izan ziren Gorka Izetak koordinatzen zuen Susa aldizkaria eta Patxi Larriuenak zuzentzen zuen Lagun. Lan talde ere murrizketak egon zen. 1997an, eskual gizartean, eskualgintza bereziki, oihartzun handia izan zuen krisak. Haren atarian, 1994an, zeruko argia SAL-ek, gaur egungo Lasarte Oriako pabiloa erosi zuen. Beren izango zen lehen egoitza eta aurrerako bankuen aurrean mailegu eske joatia halbidetuko ziona. Kontrara, Bilbo 80ko hamarkadaren amaieran, Irekoko ordezkaritzari eusteko indarrik ez zuen izan. Ipar Euskal Herrian ere hainbat kolaboratzaile izan ditu argiak azken 40 urteetan. Eta lehendabiziko aldiz, kazetaria bat kontratatu zuen Ipar Euskal Herrian, Mikel Asurmendi. Enam beso luzeak. Ikuspegi umenotik, krisa latza izan zen 1997ko ura. Erredakzioa taldean eragin handia izan zuen eta zauri sakonak utzi zituen taldeko kideen artean. Edozein modutan, krisa hartan nahasi ziren barne mailako arazoiak eta kanpokoak ere bai. Ezker Abertzalearen antolaketa gune nagusi zen, eskual nazio askapenerako mugimenduak joera abanguardista handia zuen garai hartan eta eragin handia eskualeriko herri mugimendu ugarietan. Argia ere ez zen salbuespen horretan ere eta tanzio uneak bizi ziren enameko egiturekin. Bai borroka armatua zela eta Ezker Abertzale osoaren baitan sortzen ari ziren arrakalak medio, bai izaera abanguardistaren ondorioz, enamek herri mugimenduko elkarte eta erakundeak kontrolatzeko zuen joeraregatik. 1997 hartan, esaterako, herri Batasunako hainbat buruzagik elkarrizketak ukatu zizkioten argiari. Zuen barnea arazoak konpondu arte. Edo eta eskual kulturaleko edo Ezker Abertzaleko pertsona esanguratsuek Lasarte Oriako
egoitzaren aurrean, egoera konpontzeko eskatuz, presio bilkura egin zuten pankarta eta guziz. Eta, sarrena, enako muinitik argia ez erosteko eta arpideretzetan barrak emateko mezuak ere zabaldu ziren. Arpidetzetan kalte esanguretsuak egin zuten. Baina, hartatik ere aurrera atera zen lan taldearen gehiengoa, eta krisarik aurre egin asmoz, zeruko argia SAL atzean utzi, eta 1998an komunikazio biziago SAL sortu zen egun aldizkaria argitaratzen duena. Hautatutako izenak asko adierazten du orduko giroaz. Egunkaria sortu ondoren, argia kosta egin baitzizaion bere lekua bilatzia, eta komunikazio biziago eta sendoago egitea ezinbestekoa zen. Argi erreberritu eta alezkero dena kolorez enprimatu zen. Krisa sakon hartatik jadanik bere baitan ziren bi kolore bizirik indartu ziren. Bata langileak jabe izatea, besteak proiektuaren independentzia. Interneterako prest. Krisiaren ondorengo hilabete eta urteetan kazetari andana berria heldu zen erredakzioaren utxunea betetzea. Besteak beste, Onintza Irureta, Nagore Irazustabarrena, Eri Zapirain edo Eztitxu Eizagirre. Eta krisiaren muinean, 80ko hamarkadaren erdian, jadanik hasi ziren entzuten interneteko lehen oihartzunak. Inguruko edabide gehienak ez bezala aldizkariak biziraunpen lehioa ikusi zuen hartan eta laster ekin zion bere edukiak digitalizatzeari, sareko argia izeneko atarian. 1987an argiak 1960etik 1986 arteko elkarrizketa guztiak argitaratu zituen CD-ROM batean. 1986an txipi-txapa euskarazko prentsaren lehen edukiak jarri zituen sarean eta 1987an gauza bera egin zuen argiak sarean jarri eta zabaldu ari abildua buletinaren bidez lasterrekin baitzion zerbitzura arpidetutako 2000 lagunei egunero jorratzen zituen albisteak bidaltzeari. Mende bukaeran jada argia prest zegoen 21. mendeko iraultza digitalari eusteko. Gainerako edabideetan moduan, urteetako eztabaida izan da edukia libre edo ordainduz eskaintzea, eta behin baino gehiagotan egonda argia bere edukiei giltza jartzekotan, baina azkenean beti gailendu da doain eskaintzera aukera. Euskerak berez baditu nahiko oztopo egun gizartean, guk gehiago jartzeko moduan. Beraz, errentagarritasunaren aurretik, hau giltzarapoak lortzen duen ere oso zalantzakoak. Argiak zabalkundeak hobetsi du 21. mendeko lehen bi hamarkada hauetan. Aldizkariak ikus molde horrekin iritsi da bere mendeurrenarena. Eduki guztiak libre eta CC-BY-SA lizentziapean. Nahi duenak hartzeko moduan beti ere baldintza berean zabaltzen baditu.
Aldizkariaren ustez, formula honek etorkizun handia izan dezake euskal hedabideen arteko edukiak inoiz ez bezala partekatu eta zabaltzeko. Interneteko eguneroko edukietan asko erabiltzen duen formula da. Lizentzia bereko beste hedabideetako albisteak argiara ekarriz. Web telebista ere bai. 21. mendeko lehen hamarkadan, aldizkariak komunikabide multimedia bihurtzeko prozesuari ekin zion bete-betean. Idatzitako eduki guztiak sareratzeaz gain ikusi entzunekoak ekoitziz eta zabalduz. Kataluniako bila webek hala egiten zuela ikusirik. 2006an, Boliviako lehendakari Evo Moralesi, Amets Arzailusek eta Txomin Txuekak egindako elkarrizketa izan zen lehena. Zerrenda handia etorri zen ondoren, eta horien artean azpimarratzekoak dira, hitzetik, ultzera bersoralitza saioa edo gazteen artean, arrakasta handia lortu zuen beranduegi informatibo satirikoa. 21. mendeko lehen hamarkadan, Argiako erredakzioan lurreratutako kazetari gazte andana klabea izan zen sare sozialak. Multimedia eta kazetaritza edukiak indartzeko. Urko Apaolaza, Unai Brea, Jon Torner, Gorka Bereziartua, Mikel Garzia, Lander Arbelaitz edo Asier López esaterako. Multimediaz gain, Argiak 2 hamarkada hauetan urraz etxangurasuak eman ditu enpresa diversifikazioaren ikuspegitik. TXT, denbora pasan hilabetekaria egin zuen. Luditoiz, Jolasen enpresa sortu eta Ametsa gaineko beste enpresarekin batera, gaur egun lanean diharduen Lametza interaktiboa, teknologia eta eduki digitalak lantzen dituen enpresa. Testuinguru horretan kokatzen da halaber Jakoba errekondoarekin batera bultzatzen duen bizi baratzea proiektua ere. Sare sozialetan ere hasieratik murgildu zen eta Twitter, Facebook, Instagram, Telegram eta Mastodonen zabalkunde eta eragin handia izatea lortu du. Botere eta soldata banaketa. Kanpora begira, azken urteetan buru belarri jardun du euskal hedabideen ekimen elkartearen sorreran eta garrapenean. Gaur egun proiektu txikiak hasi da bideratzen migratzaile senegaldarrak biltzen dituen Bilboko Enbolo Moio Doolo elkartearekin edo hainbat liburu argitalpen ELEarekin batera. Ekonomia eraldatzailearen olatuko hop sareko kide ere bada. Barrura begira, langileen parte hartzeak eta demokrazia laborara azken 40 urteetako identitate zeinuetan izan badira ere, azken 5-6 urteetan gogorrekin dio balore horietan sakondu eta horizontalean lan egiteari. Boterea, ardura eta soldatak ahalik eta modu berdintsuenetan partekatuz. Lurraldetasuna indartzeko saiakeari eta eusten dio Argiak. Amaia Lekunberri, Bizkaiko berri ekartzeko kontratu izana da horren lekuko. Izen asko aipatu dira reportaje honetan. Jakitun horiekin injustizia handia egiten dela aipatzen ez direnekin. Gehienetan kazetari lanetan eta ez dabiltzanak, eta kazetariak bezain ezinbestekoak direnak. Argia bere mendeurrenarena iritsi izan dadin, arpidedunak, irakurleak, publizitate maileak, langileak, enpresa babesleak, euskal instituzioen diru laguntzak. Osagai horietako bakoitzak izan da ezinbestekoa proiektu honen bizi iraupenerako. Gaur egun, Argiako lantaldeak euskarazko kazetaritza independentea jorratzen jarraitzen du. Euskal Herria, euskal kultura eta gizartea eraldaketarekin erabat konprometitua. Edozein gizarte demokratikok behar duen kazetaritza librea lantzen eta aldarikatzen.
Antxon Olariaga marrazki bidezko kazetaritza. Harri bat zingirara botako balu bezala, bidali zituen lehen lanak Antxon Olariagak zeruko argiara. 1962 urtea zen, frankismoak hain beheran zegoen, eta ordu arteko egoera soziala medio dana egiteko zegoen garaia zen, bai euskal prentza idatzian behintzat. Aldizkarien eta egunkarien diseinua oso klasikoa zen, hitzetara mugatua. Komikigintzak eta sormen artistikoak egun euskarazko prentsan lekua izatea Olariagari ere zor zaio. Euskal Herritik kanpo bizi zenean, hasi zen zeruko argiarekin kolaboratzen. Aldizkariak egunkari formatu klasikoa zuen garaian. Bere lanek lekua izan zezaketenik ere duda egiten bazuen ere, euskara txistea kontatzeko ezinegonak bultzatua bidal zuen lehen gutuna Donostiako erredakziora. Harridura handiz, jaso zuen erantzuna. Gai sozialak jorratuz humorezko lan haiek argitaratu egingo zituzten. Lehen urratza baino ez zen ibilbide oparo baten hasiera. Erreskadan etorri ziren orrialde oso bat betetzeko zeregina. Mozorrozko eta horma esprai personaiak. Argia era berrituaren azalak diseinatzen hastea, eta sagardotegi sasoia iragarriz kartelak egitea. Gaiak lantzeko orduan inspirazioa, esaterako Frantzian aurkitu izan duen arren, Hernanitik Donostiara garraio publikoan bidaia bat egitea, baino ezagoela dio edo zerri buruz marraztu ahal izateko, zer esanik ez mugikorrek izartea irentsi duten garraioan. Honetatik bizi nahi zuela eta alegina behintzat egingo zuela eta izan die monigotegile hutsa zela uste izan dutenei. Komikigile bat beti izango baita marrazkiak baino egiten ez zituen norbait publiko jakin batentzat. Artean bidez hirua irabaztea zilegi eta balitz moduan. Euskal kulturgintzan jardun izan den edo zen sortzailek pairatu behar izan dituen zailtasun berei egin behar izan diela aurre dio. Baldintza ekonomiko kaskarrei batez ere. Halaber, behin sorkuntza munduaren onarpena eta sari ugari jasota, lana egiteko motivazioa bikoiztu ala hirukoiztu egin zaiola dio. Energia hori baliatuz, ia 40 urte daramatza paperari bizia emanez. Ordenagailua eta kolorea berrikuntza izugarria izan dira lan egiteko modua eta ohiturak aldarazi baitizkio. Gakoa ordea, maiztasuna dela dio, entrega data izateak adrenalina eta presio puntua gehitzen baitio sormenari. Bizi baratzearako ere ilustrazioak egiten ditu azken urteetan. Joko zelai berri bat izan da ere, gogoz eta gustura dabilela dio. Beti izan baitu gauza berriak ikasteko grina. Argiaren mendeak 1000 urte eman dizkit neri. Argiari esker, euskaraz lan egiteko aukera izan dut. Eta une oro nahi nuena, esaten utzi didate, sorkuntzarako askatasuna utziz. Ezagutxi zuk aldizkari honi emandako Antxon. Edukiei izaera eta bizi eman zenien dena grisa zen garaian, horren aldeko apustua inor gutxi ziurtatzen zuen aldian. Jarrai bezala izaten beste urte luzeetan, Antxon.
Koldo Izagirre. Jesusi zauria, zein aldetik. Evangelioetan, ez omen da ageri Jesu Kristo zein aldetarik sastakatu zuten. Ikonografian berriz, artista batzuek eskuinaldean kokatzen omen dute zauria eta bestetsuek eskerraldean. Horra publikoaren interesa biltzeko debate bat. Larrekok, Nafarroko ospitaleko zirujau eta zuzendari gisa bideratu ezezik argitu ere egin ziguna, mediku frogak eskuan. Dagoen aldean egonez, bihotza eskerretik zauritu ziotela uste genezake, baina eskuin saietxetik sartu omen zen Jesu Kristoren bihotza urratu zuen lantza. Gurutzean josirik ez gaudenoi, eta burdina zorrotzi gabe, gu geuk egiten ditugun ametxetarik sastakatzen gaituzte, estizko hitzetarik hartzen dugu min, edo egia entzun behar izatetik, edo gezurra onartu behar izatetik, edo bihotzak berak daukan oroimen handiaren erruz. Gertatzen baita, geure bihotzaren jabe ez izatea osoki. Giharrik delikatuena zauritzen digute, ardura maite gaituztela ziur dakigunek ere. Eta gu, bihotza aneika arranguraz minberatua daukagunok, gure eginetarik, gure esanetarik, gure behakoetarik, gure irrietarik heldu ohi gara. Alemanian ikasitako zirujauak bezain trebe, barnebide ezkutuenetan zehar urragarri inoren bihotzera. Aizan no, modak eta beste. Hasitako sailean, gure trapuzar kontuari eutxiaz aurrera jarraitzeko eradegunezkero, jarraitu egin beharko dinagu. Aurrera hori den hitza, ez gaitun gure amaren amoinak bezala hainbesteko gona luzetan arrastaka ibiliko. Oialak merkeriton eta, ez, aurrera, aintzina. Ez, noski, olakoak oraindik behintzat guretzat eginak ez ditun. Deabruak sortutako moda nazkagarri oieri etzekan egu zertan kasorik egin behar. Itxusi puskak dabiltzatela denbora bateko gure aitonen peleleak diruditen galtza horiek jauntzita, atzeko aldean nabarmenduaz lotsagarrizko eran. Siberian edo Alaskan onela galtzarekin jaztea, nonbait orden, baina hemen, hori baino zarpa juelo keriagorik? Aizan, no. Astrakan xurien berri bai aldunan? Graz du Monako dalakoak, antzara txuri orainguan, lehen ere alazunen. Jauntzi omen din onelako bat, haundiki horiek egin ohi dituzten gaueko apari bilkura batean. Txuritasun hori ezpentsa gero, hauntzaren ganako ez tula danik. Gizon jakintsuak iritsi ditun hortara, odol nasketaren bitartez. Amaika ikusteko jaioa gaitun. Erosiko aldinagu, baina boltsa beroa badunan, ez atzera egin. Gure trapu kontuarekin ez din zer ikusi handirik, baina guk emakumeak ezpa, honen berri jakitea ez dun gaizki. Zorioneko whisky hori, badakin, modako edaria dela, garestia eta ona gainera.
indezio ampolla hoietan saltzen omen diten orain, botika itxurarekin, ta jakina ez beharra egin zaiola aitzakiz hartuta, urpresko pixkat eskatu eta zik. Ingurukoak berekiko gaixoa esan eta botikari musin, eta bitartean Josepa Inazik uizkiri tragoska egin, ondo zeok. Gogotina omen din izena. Gogotina edo kokina, onelako ampollatxo batzuek potzik erabiliko nizkinen nire eskuzorroan. Zegertare badakin, eta bai aldakin zer darabilten eskuartean orai emakumeak, gantxiluak dantzan eska, betikoa den hori baina orain, egun hauetan inoez baino gehiago. Bururako, eskutarako, galtzerdi, xamar, soin, jersei, bufanda, kolore bizi-bizitan eta estilo guziokoak. Eta norberak eginak estimatuenak. Puntu lodikoak eta txikikoak. Artilea erosi eta hasi adin zerbait egiten. Aitarentzat, gizongaiarentzat, anaiarentzat. Zer? Nahi dunana, iretzat egin izan, Boniako galtzerdi motz batzuek edo Tailandiako txapel bat, bere bola eta guzi. Beste gauz bat, aurten ondartzetan ikusiko ditun jauzkera luzeak. Motxaren gainetik jakina, luzeak, hain luze non eta txonkatilak ere estali arterainokoak. Ta buruan kaputxin txoroa. Modadun eta kasu pixkat egin behar razionagu dehi horrez, baino kontu txori malo itxurarik hartu, lehen ere nahiko txori baziok munduan. Lore. Gu mendearen semeok, Gabriel Areste. Rapanuitik Rapaitira, orain 15 bat urte joan ziren bazkoarrak ez ziren mendearen semeak. Begira zazue geografikarta batean zenbait kilometro daude batetik bestera. Eta ikusiko duzue gizon moderno batek ezin egin dezakeela olako bidaje luzerik Pazifiko itsaso tormentatu baten ekaitz amorratuetan. Eta gainera, izarren laguntza besterik ez duen txalupa harin eta haul batean. Begira zazuen nun dagoen Rapanui, edo Rapa Hundia, edo Tepito, o Te-enua, edo Europanoentzat Baskoako ugartea. Ugarte txiki horri Rapanui, Rapa Hundia deitzen diote gaur bertakoek. Eta orain 100 bat urte, Tepito o Te-enua munduaren zilborra. Angaroako alkatea, kordel apurro errez eta eurrezko palanka auskor batzuren laguntzaz, 100 toneladako arrizko irudiura, hauaren gainean jarri zuenean, etzen mendearen semea. Baina orain nahikoa urte daramazki, Baskoako ugarteak, Txilearen soberaniaren azpian. Bertako jente gehiena Polinesioz mintzatzen da oraindik. Baina bertako gobernaria, bertako maisua, bertako medikoa, bertako parrokua erdaldunak dira. Txilenoak, gaztelatarrak. Hemendik ez dakit zenbat urtera hegoaldeko ugarte paradisutarretan ez da Polinesioz eginen. Tahitin frantsesez eginen da. Hawaien inglesez, Rapanuin espainolez, eta orduan guztiak izanen dira mendearen semeak. Munduan inoiz egon den zibilizaziorik ikusgarrienetarik bat galdu eginen da betiko.
Galaxiarrak poztu eginen dira, baina badirudi mundu honek, gizateria honek, zerbait, preziatu behar dugun zerbait, galduko lukeela. Ez dakit, gizona tristatu egiten da. Aspaldi honetan, 2 liburu irakurri ditut Baskoako ugarteaz. Bata frantsesa eta bestea eskandinaboa. Eta azkeneko 104 zeruko argiaren zenbakia irakurtzeak gogora ekarri dizkit, batez ere bertako artikulu 2, batak Lina Sasoro jaunarenak motibo bategatik eta besteak Hernandorena jaunarenak beste motibo bategatik, baina esplika naitean. Polinesia guztian europeatu eta kristandu direnei hola deitzen zaie, mendearen semeak. Katalanek dioten bezala, orduan ez dira ni karn ni peix, ez arraina, ez okela. Ez europatar eta ez polinesio. Baskoako ugartean kasua eman da persona batek 2 erlijio diferente dituena eta hala egia eta batarekin eta ez bestearekin kunplitu ez duena. Gure artera ere pentsaera hori ekar dezakegu. Zerren, zenbat mende dira gu kristaundu eta europeatu ginela? Zeinbat euskaldun jator, euskaldun huts erderaz ez dakitenak aurkituko dira Euskal Herrian? Bilbaoko apezpikutegiak seinalatu duen bezala 4.000 Bizkaian. Euskal Herri guztietan 10.000-tik ez da numeroa iragoko. Eta hoien euskalduntasuna jatorrizkoa alda. Zer ikusirik ote daduka orain 2000 urteko euskalduntasunarekin. Gauza jakina da gure berboa, bera ere, erromatua dagoela, bere moduetan eta denporetan. Erromako erlixioa ezurretako muinetaraino dago sartua. Nik uste dut euskaldun guztiak gerala mendearen semeak. Azken zeruko argia horretan, Lina Sasoro jaunak baserritar hutsek erabiltzen ez dituzten kontzeptuak erderaz esplikatu behar ditu. Honela, batzaldi, konkurso, egileak, autores, jakintza edo kultura. Nik uste dut bere fedea, esperantza eta karidadearekin herriari konsolamentu handi bat eman ziona, jatorragoa izan zela, baina ez hainbeste. Alboko Hernandorenak gauza argiak esaten ditu Lartzabalen hitzaldia komentatzen zuelarik. Baina Zuberoako pastoraletan zahartasuna bilatzen du. Eta ez du eraberritzerik nahi. Niretzat hau oso bekatu handia da. Gogora ekartzen dizkit hula nola dantzatzen den ikustera joaten diren amerikanoak. Alferrik galtzera doan folklore bakan bat. Polinesian ez dira ni karn ni peix, ez okela eta ez arraina. Gure artean gehienak arrainak dira. Bilbaoko apezpikutegiak diosku 180 luzea erdaldun hutsa dela Bizkaian. 3. konponketa bat bila dezagun. Euskal kulturadun hutsak egin bagindezke, asma dezagun kultura berri bat, munduko kulturaren abangoardian martxa gaitezen. Ahal duguna salba dezagun, eta apur hori eraberritu dezagun. Ateratzen denarekin munduari desafio diogun. Honela salbatuko gera. Uste dut funtsean Hernandorena jauna akort dagoela nirekin. Puntu honetan behintzat. Mila 1973an abiatutako aldi berriko 100. azala dalata Koldo Izagirrek idatzitako testua. Uste dut azal hori ez dagoela aldizkarian. 100. alea eta euskaldunak bere burua eraikitzen abiatuak. Orduan geneuzkan euskarazko aldizkari xumeei laguntza ekonomikoa eman ezkero, guk bai euskerea
jasoko geunkela, dio aita ona indiak. Bertsolari handietan handia da Salvador, aitortzen du Basarrik. Alemania zatitua, arazo bat dela Europarentzat, uste du Ricardo Arregik. Irratiek zaborra emititzen duten artean, gure kontzertu aretoak utxik egonen direla beti, diosku Jon Oñatibiak. Teatro taldeak, gero baino gero indartsuago dabiltzala jakinarazten digu Iñaki Beobidek, denak lanean fin. Gabriel Arestik sententzia ematen du. Iruditzen zait gaurko euskal poesia gerraurreko grado gailena alkantzatzen hasi dela. Gure industriari buruz, burgesiaren jokabidea izan da lantegiak edatu eta pilatzea. Makina garestien ordez, peoi talde merkeak erakarriaz, argitzen du Gurutz Ansolak. Teknikan eta ikerketan helduko den krisia iragarriz. Eta Oteitzatar Gorka delako batek sinatutako poema kontrazalean. Euskeratu behar banaute zergatik deitzen didak zeruko argiatik. Honela aldentzen ikusten banauk, aur nintzaneko nere izketa galdua jasotzerik ezin onartu dezakedalako dek. Etzioat inori barkatzen, zeruko argia nork euskeratzen dik? Ken esku hori, etzaidak lagundu, neure buruaren bengazioa nauk. Egungarren alea, eta zeruko argia ezinbestekoa bihurtzen ari, bere burua euskaratuz eta errealitatea euskaldunduz. Urepeleko bertsularia, Salvador ezagun hori, lekunatar Joan Mari. Txapelketarako dei egin behar ziola eskutitzaren bidez hots egitea gauz hotza iduritzen zitzaigun. Eta ona nun joan ginean egiteko hori hitzez hitz betetzera bertaratuta. Gaztain artean, igo, oida, etxeko bide erpina, mendiak lehenengo dituan kroska gunetan baserria. Hanbian, iparaldera, aldudeko baiara, txuri berde pintarria, Salvadorek sodagio basena abarreko tokirik gozoenari. Baserri edera, txukun, apaina, tximeni kanpaina edertuz zurarki beltza kutsa zaren dibujo tankeran esaera hau azaltzen duala. Pakea eta osagarri ona, etxeko zoriona. Baserriak bertsolariaren sehaska eta iturriak gizatasuna eta pozgiroa sukaldeko holtza azarretik ere dario. Baina Salvador ez da beti giro goxo eta paketsuan bizi, gizon lastua da, eiztari gogorra. Orain da urtea basurdea bota zuala. Artzaia bestalde, mendian itxola badu gure borden antzekoa. Orain bere seme gaztea dagoen bezala, bera erean egunak eta egunak, hotz eta bustite,
bakardadean bizitutakoa da. Gehiago oraindik, penaren penez, sufri beharrez, gurutzearen oinazea jastatu behar izan du egunean buruan. Ez genduan bere bizitzako gertakizunetan aztarrikarik egin. Gerora entzundet 5 urtez, alemanen mende, guda etxaigoan egon dala. Ikusi genduan, hori bai, han baserrian argazki bat. Bere anaiarena omen, sasoiko mutila. Ura izango zan, gero entzun genduan ez, Kalifornian hila. Heriotz tristearen aurretik, anai bertsolariari gutune gargarri bat idatzi omen zion. Barkanazak, pena emango diat, baina ez diat bizitzeko ausardiarik. Eskailburuan, zilarrezko kopa handi bat, kutsa dotore baten gainean. Sariz ornitutako bertsularianean gaude, etxeke tokirik azalkorrenak, ore sariz beteak daude, kopak, txapelak, makilanduak. Salvadorek tajuzko merezimenduak azaldu ohi ditu bertso aipamenetan. Egin zigun mugaz onuntzako bertsularien galde. Egu berritan, hango gazteekin bertso lehiaketa egitekoa zan. Oraintxe bakarrik gelditu naiz eta. Berazan, jai honen zuzenketa ere ematekoa. Mindurantzeko barrupenarekin oroitzen zan, bere gazte denboran zenbatetarainoko bertsulariz saila bizizan aldudeko baiaran. Behin batean, Salvador, mutikoa zala, ostatuan ari zaieranak entzuten omen zegoen lehioan. Ezin egon ba kantatu gabe, eta lehioz kanpotik kanta omen zuan bere kasa txanda hartuta gaiariz zegokion bertsua. Ura larria noski, gauz okerren bat egin bailukean, korrika iesi joan zan. Hau izango zan bere lehen kanta gizartean behintzat. Aitortu zigun bazituala irakurtzeko bertso bildumak. Bakarra izan zan ordea erakutsi ziguna eta berak bereziki estimatzen duana. Horixeren eskualdunak. Zerbait horrelako iritzi modu entzun genion. Zenbat jakin behar zuan gizon honek bertsuak moldatzen eta eskualgaietan. Eskuartean zuan liburu alea Donostiko emakume talde batek oroigarriz eskainia bihotzez izenpetua. Salvadorek zenbatetaraino bertsolaria dan jakiteko argumentu bat larria dira. Donostian hildako emaztearen soinekoa zalata. Urte berri egunez, kanta zizkigun bertso zoragarriak. Pentsazazute alargundu bat, ez daitake izan uruza. Dolamen ounek oiez dezala, ainitz gehiago luza. Orai urtea ziloan sartu, Andreñoaren gorputza. Haren arropa antxet dilindan, penaz ikusten dut utza. Geroztik ni aur ere nabila,
guztia beltzez jantzirik. Ez dut pentsatzen nigar eiteko, ene begiak esterik. Ez pentsa gero Andre gaxoa, baden munduan besterik. Zure erropa berriz soinean ardezaken emazterik. Hemengo entzuleentzat, Salvador gutxi entzuna dugu eta ezberdinak dira haren eta gure mintzaera. Ez da ahitzeko, beraz, haren bertsoak hobeak iduritzea irakurtzean entzutekoan baino. Haren mintza ahoz konpreni dezakenak hau diote. Ez dute behin ere galtzen bere bertsoak. Aurtengoa igarota, gerora eta gehiago ulertzen diotela mugaz onuntzako entzuleak esan dezakegu. Hemen jarritako saio honetaz ona bi iritzi aparta. Deontologia, basarri, neri zitzaidan horrelakorik bururatuko 2 hilabetetan arita ere. Uztapide, iritzi handia berea. Goieneko mailak jo zituan saio honetan bat-bateko jardunean eskatu liteken araura. Eta badira diotenak hizkuntzaren aldetik euskerarik ederrena Salvadorena dala. Beste artelari askori gertatzen zaien bezala, dolorez sortzen ditu bere edergaiak. Zer sufri ematen dit kanta beharrak, ez dut gozamenik, mina baizik. Eskakizunik ez panu herriaren aldetik eta espalitz bizitzarako ematen didan laguntzagatik enuke kantatuko sekula. Egiaz mintza oida Salvador eskualdoinuetan. Barrenak eraginda gogoz. Baina, hainbestetarainokoa da kantuzekin beharrez ematen jon nahigabe kizuna. Gisa ontara biltzen da bordelen oinordeko azkarra, sasorik onenean, lehen eta oraingo bertsolari arrazan handienetakoa, Salvador ez ezaguno hori. Jaiak atzeden. Jarraiko Saizarbitoria, hau da Ramon Saizarbitoria. Makina aurrean eseritzean ez dakit nundik ekin. Debako jai honek gauza gehitxo ekarri dizkit burura, idatzi nahi dut ordea. Pozik nago, triste ere bai. Triste autobusak beren leihoetatik 1000 zazpi astinduaz joaten ikusi ditudalako. Agurrezateak beti sortzen du halako tristura bat. Horrelako egunak maiz antolatu behar litzazke, euskara eta euskaldunen onerako. Agurrezatea tristea da, baina tristeagoa datorren urtera arte esan behar izatea. Ni ez nahi zordea oso sentimentala, eta nire tristuraren arrazoi bakarra ezin izan diteke hori. Euskal giroko gazte talde guziak deban bildu dira, majo abestu eta dantzatu dute. Euskal giro ederrean egun bat igaro dute, bero eta laitasunez betea. Jai egun batean zer gehiago? Jai ez diran egunak ere baditugu. Lanean saiatu behar geran egunak. Eta lana egin behar honek burua uste asko dakarzkit. Lan horietako bat ezin izan diteke jai hauetara joatea. Jai batera joatea ezin diteke obligazioa izan. Ezin diteke
joan estan batetzaz gaizki esaka aritzea, talde honen edo haren aurka mintzatzea. Hoietako batzuek benetako lanean ariko dira, gu egiteko gauza ezgeran lan batzuek egiten ariko dira, eta guk gutxienez errespetatu beharrean askotan beren lanak boikoteatu. Ze eskubiderekin? Igandean erromerira joateak ematen duen eskubidearekin. Hilean behinez, baizik egunero, minutu bakoitzean, une bakoitzean, euskaldunak dirala ohartzen diranak gure errespetua merezi dute. Ez gure mingain zikinakin esaten dizkiegunak. Denok badegu zerregina, denonerako lanak daude, bai antzerki, irrati, izparringi, hau hori eta bestea. Baina arren, ezer egiten ez tegunok, ez tezagula hau hori eta beste egiten duten etzaz gauz txarrik esan. Hoiek hau hori eta beste egin ondoren behar bada erromerira joango dira, baita ere, eta gubezela abestu eta dantzatu zibiliko dira arnaz berria hartuaz, indartuaz, berotuaz, baina atseden bezala. Hauek ez dute jai batera beren barrena isiltzera joan beharko. Eguneroko lana egin ondoren, ondo etorriko zaie noizbenka alkarren arteko alaitasuna. Bai, tristenago, zenbaiten eskamutil beti nire ondoan izan nahi nituzkeanak gehiago espaiditut ikusiko. Eta gehiago ikusi nahi ez nituzkeanak egunero ikusi beharko ditudalako. Triste eta pozik, bai, pozik ere bai, deba gaztez betea zegoelako eta gaztedi horrek jaiak nolakoak izan behar duten erakutsi duelako. Pozik nago bai, izena behin ere entzungo ez dutan gazte batzuek gugaitik lana egingo dutela dakitelako. Pozik baita ere, asmo honakin eta isilean lana egiten dutenari, erruren bat baldin badute ere, jaungoikoak saria emango diela ziur nagoelako. Mila 1975 dagonilak, egun abuztuak 29. Euskal zinea, noiz? Hizkuntzak indartzeko propaganda bide guztiak bezala, zinea ere oso egokia da. Lurralde guztietan, liburu, egunkari, radio, telebista eta zinea, herri bakoitzak bere hizkuntzan zabaltzen du. Honela, iristen dute beren herriko hizkuntzaren bizi indartsua. Guk euskaldunok oraindik ez dugu euskarazko zinerik sortu. Atzera gaude beraz, sail honetan. Euskarazko zinea, galdetuko du batek baino gehiagok Espainetatik parre irria dariola. Norentzat eta nola honen herri txiki batek sortu hainbeste kostatzen diran pelikulak. Aitortu beharra dugu, ez dala erresa sail horretan aurrera egitea, baina gure ametsak oso urrutira begira daude. Ta gure artean sortzen ari diren zine gidariak ikusita, ametxe egiteko gogoa esnatu zaigu. Ez da denbora asko, euskal pelotarien inguruan pelikula bat erakutsi dala. Basterretxea adiskidea bere lagun batekin Basterretxea adiskideak bere lagun batekin bikain eman du pelikula horretan pilotarien joko garbia eta giarra. Zinegilen artean hor hemen euskaldunak aurkitzen ditugu. Orain arte gure gauzak ere erderaz adirazi dituzte mintzoietan, da gure gogoak gehiago iritsi nahi luke. Pelikulak euskeraz hitz eginak izatea.
Hau guztia bururatu zaigu Gipuzkoar zinegile baten berri jakin degunean. Xabier Agirre da zinegintzan bere eskua erakutsi duen euskalduna. Bere pelikulak orain arte ez dira euskaraz eginak izan ez, baina erdaraz izan da ere, zerbait urreratu gerala deritzagu gure arteko gizonak zinegile bidean sartuarekin. Egun hauetan, Bilbon izan da Agirre delakori. Eta belarrira esan die galdetu dienei, bidean duala beste pelikula bat. Kordobesa, Manuel Benítez Kordobesa, tartean dala. Zezenketek ez digute euskal usainik sortuko, baina Gipuzkoar xotilonek eta ondorengo euskaldun zinegileak urratu dezakete guk nahi degun bidea. Gauden ikusteko. Gu baino gutxiago izan direnak ere, aurkitu izan dute gorako irtenbide hori. Euskal Herria zain dago. Gure sukaldetako hizkuntzak zine aretoetara jalgi behar du. Nola izango ote da egun hori? Bitartean guk amets egingo dugu. Josemai Ostolaza Lertxundi. Baliabide gutxi izan arren beti izan gara ambizio handikoak. Ez da edonor argian Josemai Ostolaza Donostia 1908. 1908an kaputxinena zen zeruko argian sartu eta handik gutxia kinka larrean zen enpresa langileek erosi zutenetik. Gaur arte egindako bidearen parte eta lekuko izan da. Hauan biloi gabe hitz egin digu. Militantziaz eta berdintasunaz mintzatu gara berekin. Argiaz eta eregintzaz. Norakoa zen zure ingurua gaztetan? Gurasoak aparte utzita, ezagutzen genituen euskaldun guztiak kaxeroak ziren guretzat, modu gutxiesgarrian esan da. Ni orduan oso modernoan itzenez, 9 urte egin nituenerako euskara erabat galdu nuen. 14 urterako lehen rock taldea osatu genuen eta noski, gazteleraz eta frantses txarrean egiten genuen. Kontua zen euskalduna ez izatea. Izugarrizko lotxak pasatzen genituen, batez ere aitarekin. Hark etzekien ongi gaztelaniaz, eta berdin zitzaion. Erdaldun petoa izan itzen 18 urtera arte. Norakoa zen giroa iriko hamarkadan? Donostiako Egia auzoan bizi ginen. Kirola egiteaz gain, Los Pasai musika taldea genuen. Estok 13 sortze ataria zen. Hainbat txapelketa irabazi genituen, tartean Radio Nacional de España kantolatua. Rafaelen telonero ere izan ginen 1975. Orduan, bizimodu horretan, haustura erradikala eraginez, 2 elementu sortu ziren. Eta Estok 13. Mexikon abesteko kontratu bat genuen, eta nere buruari esan nion. Ez dut gehiago gaztelaniaz abestuko. Fuera. Euskara berriro deskubritu nuen eta erradikalki euskalduna izan nahian hasi nintzen. Zekarten berria ez duk 13 eta etak? Ilusio ikaragarria eta emozionalki gurasoak, aitona, amona eta abarrekin konexioa. Desafioa ere interesgarria zen. Auzoan gau eskola muntatu genuen 4 katuren artean, eta ondoren Aitor ikastolaren ideia plazaratzen hasi ginen.
30 urteekin zeruko argian sartu zinen, 1918an. Zer ikusten zenion? Niretzat dena bat da, euskaraz abestea edo futbolaren bueltan gazteekin egiten dugun lana ere bai. Proiektu baten barnean dauden elementuak dira. Balere Bakaikoa Zigurura etorri eta zeruko argian sartzea proposatu zidan. Orduan, ni bestaldean, alde hontan, nengoen, eta arazoak nituen etortzeko, joateko. Egin eta deia sortzen ari ziren unean, zeruko argia ustuta geratu zen. Pilar Iparragirre, Elisabete Garmendia, Jose Luis Alustiza, Lourdes Auzmendi eta Carlos Astrain Rotu aldizkarian geratu ziren, eta hor ezagutu nituen. Zein zen panorama? Ekonomikoki ez zuen bideragarritasunik. Esaten zuten 12.000 ale saltzen genituela, baina ez zen ala. Inprimatu bai, baina 6.000 ale ez ziren kobratzen. Publizitatea ere egin eta deia sortu berriek eramaten zuten. Eta gero, egunkariok ateratzen hasi ziren euskarazko gehigarriak, berriak, punto-iorak eta garaiak, kristoren mina egin ziguten. Ezin zen horrela jarraitu. Urtebete baino gehiago zeutsi genion, haustura etorri zen arte. Kaputxinoek ez zuten onartzen sortzen ari ginen zuloa, naiz eta orain begiratuta zulo ekonomikoa etzen hain handia. Hala ere horrek ez zuen etorkizunik. Kaputxine zuen liduarekin bazituzten desadostasunak? Bai, oso jende gutxi zegoen gurekin ados. Nahi gabe oso alternatiboak bilakatu ginen. Gaztea ginen eta progresista izan nahi genuen. Gaiak lantzean, adibide bat hartzearren homosexualitatea, nahi duzun aldetatik helduta, gure iritziak ez ziren ongi ikusiak betiko euskal mundu horretan. Pilar Iparragirrek adibidez sekulakoak entzun behar izan zituen artikulu baten arira. Urdanga eta alakoak esan zizkioten, idatzita dago. Aldizkara egiteko prozesua zeuen ganatzen hasi zineten. Prozesu teknikoa garrantzia du. Oraindik etzen ordenagailurik, monstruak bakarrik. Etzen testua filmatzeko gai. Egia auzoan hornizaile bat bilatuz hasi ginen. Han egiten zuten lan Josemi Zumalabek eta Jon Barandiaran Barandik. Guregana etortzea eta beste enpresan egiten zuten lana gurean egitea proposatu nien. Baina kaputxinoek ez zuten segitu nahi eta proposamen bat zuten. Norena? Oñatibiarena, Mimentzarena eta Goizargi egiten zutenena. Guk ezin genuen hori onartu, eta gure estrategia erabili genuen. Gure ustez, hori gurea zen, eta ez kaputxinoena. Gu ginen bertako langileak. Zorra sortu bai, baina berau kudeatzen genuenak. Gainera, ordurako diru desente sartuta genuen enpresan guk, gure lagunek, senideek, eta ez kaputxinoek. Beraz, zilegitasun oso aitortzen genion gure buruari, hori geure ganatzeko. Azkenean ez ziguten zeruko argia goiburu eman. Argia eman ziguten bigarren mantxeta bat. Ondorengoa izan zen tratua. Zeruko argia 10 urteren buruan ez bazuen inork ateratzen, gerora ezingo zuela inork egin. Aldi berean, gure enpresaren izena zeruko argia izatea lortu genuen. Momentu konplikatua izan zen. Gero etorri zen Josulanda, Pello Zubiria, Iñaki Uria eta hauek sartu ziren garaia. Eta hauek argia gauzatu zuten. Zein baloren gainean egiten zenuten lan? Gaurkoak. Nik orain harpidedun gisa zuen aldarrikapenak irakurtzen ditut eta ikusten dut ordukoa dela. Bereziki nola aurkezten dituzuen kanpainak eta kontzeptualki gauza bera dira, naziotasuna eta independentzia. Kazetaritza independentea egiteko independentzia politikoa eta ekonomikoa behar dira. Jarduera ekonomiko gisa ere jabe izatea. Independenteak izan behar genuela bagenekien. Hala izan nahi genuen, eta beraz, gure burua finantzatu behar genuela. Hori ez da aldatu. Guk badu nun begiratu, zuek bazenuten? Guk ere bagenituen erreferenteak. Ordurako, marxismoa pixka bat ikasita genuen. Bagenituen Vietnam, Algeria, Kuba, apaiz obreroak, ideologizazio aldetik giroa oso aberatsa zen. Hala ere, lehen gu gutxingoa ginela uste nuen.
eta orain konturatzen naiz anekdota izan garela. Beharrezkoak, baina anekdota. Herri hau Telecinco da. Zuk bereziki egin zenuen ekarpena. Euskara hutsa funtzionatuko zuen egitura honi inguru enpresarial bat eman da. Garai hartan hasi izan bagina soldatak, gizarte asegurantza eta barreskatzen, ezingo genuen urtebete ere iraun. Enpresak sortu behar ziren ez bakarrik argiari sostengu ekonomikoa emateko, baizik eta inguru bat sortzeko jardun horri. Konplizitate handia behar zuen inguruan. Nik uste hori lortu zela. Gaur buelta bat egin dugu hemen, argiako egoitzara eta antza inprimategira etorri da. Eta konplizitate batzuk ikusten ditut. Eta hori ez da bapatean sortzen. Eguneroko jardunaren irabazietatik abiatuta egiten diren gauzak dira, pabiloiak eta makina hauek izatea. Logikak eskatzen zuen moduan egiten joan da dena. Gure buruan horretzegoen langilerik baizik eta bazkideak. Hori zen helburua. Baina hori gauzatzeko bide oso luzea izan da. Adibidez, argiak lortu du hori, ia langile guztiak zarete bazkide. Dena den ez da hain erreza izan. Krisi handi xamarrak pasatakoa gara. Zein rol jokatzen zuen lauiko hamarkada argiak? Gure ustez, gizarte honek behar zuena egiten genuen. Eta nik uste horretan asmatu egin dugula. Baliabide gutxi izan arren, anbizia handikoak izan gara beti. Inor gutxik egiten dituen elkarrizketak egiten genituen. Musikan berdin, nik entzun nahi dudana egiten dut. Ez genituen bilerak egiten erabakitzeko zein zen gure ideologia eta bar. Egunero bizi ginen elkarrekin. Bagenuen elkarren berri, eta herri honetan gauzak nahiko argi egon dira beti. Beno, orain ez hainbeste. Hain zineten anbiotsuak aztekara egiteaz gain euskaldunan egunkara sortzen hasi zinetera. Zuzertan aritu zinen? Denetariko lanak zeuden egiteko. Lan politikoa, Gasteizera joan, batarekin eta bestearekin hitz egin, diru bilketa, idatzi, bileretara joan, etzen egituratzerik egon dozen erdi azpikontratatu kenduta. Bazegoen implizituki, bakoitza bagenekien zertarako ginen egokiak, baina lanak hor zeuden eta egiten ziren. Enbaxadore lana tokatu zaigu beti, azaldu behar baituzu evidentea. Konturatzen zarelako evidentea ez dagoela argi. Egunkariarekin defendatu behar izan dugu euskaldunok eta euskerak bagenuela eskubidea egunkari bat ere izateko. Hori tokatu da. Gaur ere tokatzen da gure mundutxotik harago hori defendatzea. Nabarmenduko zenuke zerbait? Proiektua lagundu nahi zutenek dirua banku batean sartzen zuten eta zergatik ez zieten izen askatzen? Gestio luze hori egina zegoelako. Egon zen hori onartu zuen entitate bat, 6tik bat. Eta gero, hauen atxiloketan, Peio Zubiriari begira, konturatzen zara erabaki horra izan zela hori. Izenak nahi baitzituzten. Espainiako prentsak zion. No es posible creer que haya habido gente que sin más haya puesto dinero. Determinante izan zen lortzea izenik gabe ekarpenak egin ahal izatea. Diru desiente sartu zuen jende batek. Euskaldunen egunkara sortzea lokal bila ibili zineten. Eta oker ez banago hori hartu ahal izateko familia batzuek dirua jarri zenuten. Hoiek anekdota dira. Baina aurretik argia zulo batetik ateratzen lagundu zuten 4 izen eman beharra dago. Santi Auzmendi Jostuna, La Casa del Cafeko Iriondo, Enparantza Aparejadorea eta Elujarreko Luis Bandrés Zena. Egunkariara heltzeko zulo hori pasa beharra zegoen. Eta hori une batean erabaki horra izan zen. Familiakoa anekdota izan zen, baina hau ez. Hauek ez baitzuten seme-alabarik proiektu honetan sartuta. Euskaldunon egunkara sorreraz, 25 urte bete zira egineko erreportaje batan esan zuen gai hartan euskara zera ardatza. Naziogintza ari zinetera. Ezkerreko ikuspegi eta praktika batez. Hori zera motorra. Zerkonduko zenuke, Nik aipatzen badut feminismoa, niretzat feminista izateko ezkertiarra izan behar da.
Hau da, mundua eta gizartea eratzeko modu bat nun inor menperatzeko baliabiderik gabeko mundua den. Euskaldunak bagina kolonizatzaileak, nik Euskaldunen aurka egongo nintzateke, ezkertiarra banitz, bestela nintzateke ezkertiarra izango. Beraz, niri tokatu zait zapalduen semea izatea, eta 18 urterekin hasi nintzen evidentzia hori onartzen. Eta beste antzekoekin lotura egiten. Niretzat ezin da ezkertiarra izan Euskal Herrian euskaldundu gabe. Izugarrizko kontraesana da. Euskal kultura zenbataineko garantza du militantziak? Oinarrizkoena. Euskara aukeratzen baduzu zure jardun sortzailean, gutxiengo baten hizkuntzan jardutea hautatu duzu eta koherente izan behar duzu. Badakizu ezingo duzula salmenta zuzenetik frantsesak eta erdaldunak bezala bizi. Ezin duzu pentsatu 100.000 liburu salduko dituzunik. Musika beste sorgin bada, baina kontzienteki aukeratzen duzu euskeraz egin nahi duzula eta beraz ondorioak onartu. Oso militantzia indartsua behar duzu hor irauteko, edo bestela diru laguntzetatik bizi. Nola ikusten duzu euskalgintza egun? Oso iritz kontrajarria ditut eta badakiten naizela batere objektiboa. Gustuko jendea daukat eta hori kontsumitzen dut. Gu ez gaude normalizatuak alde horretatik. Hori nire adinean karga bada. Durango, eta Durango baino hilabete lehenago hasten dira. Batek poesia liburua egin duela eta oso garrantzitsua dela publikatzea, naiz eta 60 ale bakarrik salduko dituen eta editorialaren gastua instituzioak 300 erosita konponduko den. Hori niri fantasia iruditzen zait. Zumosolen lengusua desagertzen denean, ze gertatuko da? Gai algara egiten dugunarekin geure burua elikatzeko, badirudi ez. Eta nola ikusten duzu euskarazko erabideen ekosistema? Ez dut ezagutzen, baina kanpotik ikusita publikatu zenuten azken tarta eskandalagarria iruditu zitzaidan. Argiako 2623 zenbakiko azala eskuan hartuta du Jose Marik, elkarrizketan, Eusko Jaurlaritzaren publizitate banaketari buruzkoa. Gehiago esango dut. Grafiko hau ikusi eta gorputzak eskatzen didana ez da diru emailearen aurka egitea, baizik eta zenbaiten hartzailearen aurka, elkartasun ezagatik, insolidari hutsak dira. Ta niretzat hori kiebra jotzeko elementu indartsuena da. Gripe bera baitaukagu, baina zuri farmazian eman egin dizute eta niri ez. Niretzat ez omen dago. Hor, autoeraketa bat gutxien ez egotea, gu saiatu ginen hori lortzen, baina ez zitzaigun atera. Gipuzkoako aldundiko gotzonegia da horren lekuko. Zuk esan zen badaukazuen, guk irizpidea baditugu eta guk banatuko dugu gure artean, zen filosofia. Horrekin militantzia eta dena dago lotuta. Hau ikusita, bakoitzak berea, argi dut dependentzia politikoak eta ideologikoak hortik etorriko direla. Ez badira dagoeneko iritsi. Ez zait interesatzen zertan ari diren. Urte luzez aituzta hemen zutabeak aste idazten. Zera zuretzat argia? Etxea. Zarra, berritua, jende berriarekin, baina etxea. Adibidez, gure seme-alabek ez zuten jakiten zer erantzun irakasleak galdetzen bazien bere aitaren ogibideaz. Behin alabak, intzak, argieroa jarri zuen. Berari galdetu beharko zaio 15-16 urterekin zertzen argiero izatea. 15-16 urte? Parentesi bat egin nahi dut hemen, Euskal Herri guztiaren aurrean zuzenketa bat. 8 urte ditu. Berari galdetu beharko zaio 8 urterekin zertzen argiero izatea. Zeure biziari ematen diozun edukia da azken finean, argia tokatu da, baina Hernaniko futbol taldeak ere galde dezake eta berdin-berdin. Han bizitza osoa pasa dut, aldu dana ematen. Nola ikusten duzu gaur egungo argia? Oso ongi. Batetik ikusten ditut instalazioak eta hori zen guk nahi genuena. Eta gero ikusten zaituztet fundamentuz, egunero jasotzen dut e-postan albisteen buletina eta gero astekaria. Galdetzen badidazu horrek zer leku duen, ez dakit. Baita ere, disgustu handiarekin esango dizut, ez dudala nire inguruan, musika akademian edo futbol eskoletan, argiaren edo berriaren irakurlerik ezagutzen. Horrek berdin-berdin jarraitzen du.
demagogia handia egin liteke, baina hori hor dago. Orain gutxi, Ricardo Aregi kazetaritza sarietan ikusi zaitugu, hotza gainean. Argiako egungo lantaldea zuen beranaldiari egin nahi izan genizuen aitortzan. Konta dezakezu nola bizitu zenuen? Hasieran harridura. Ricardo Arregi sariei buruz nire iritzia banuen eta badut. Ondoren, lagunen komunikazioak irakurrita, Kristoren poza. Eta gero, nik uste, argi utzi genuela gu ez ginela estandarrak. Ez zuek eta ez gu. Argia ez dela estandarra. Saria jasotzeko gure unean dena ezberdina izan baitzen. Hildo berean jarraitzen dugu. Anekdota bat da sariarena, baina han lehen lerroan ikusi nituen batzuek irentsi behar izatea gu hor goian agertzea, ostia, poza eman zidan. Bai, hori da. Mendeurrena ospatzeak eraman gaitu urte honetan atzera begirako ariketak egitera. Nondik gatoz? Nola eta zertarako sortu zuten kaputxino haiek proiektu hau? Zein izan da euskarazko kazetaritzan argiak bete izan duen funtzioa? Gai horiek bueltan aritu gara eta arituko gara oraindik. Oso garrantzitsua baita, memoria hori eukitzea eta aurrekoek egindakoa eskertzea, baloratzea eta zautzea. Gaur egungo argiako lantalde honi, momentu hau, egoera sozial hau bizitzea tokatu zaigu. Eta momentu hau bizi behar dugu. Momentua bizi, etorkizuna amestu, eta horretarako argiaren etorkizuna marrasten jarraitu egunero ekintzekin. Argiako egiturak baldintza oso onak ematen ditu, eta eman ditu aurretik ere, lanleku on bat izateko. Nola eman buelta, euskal prentsan lan egiteak zituen baldintza prekarioi? Nola lortu lantaldea inplikatzea eta proiektua berea sentitzea? Azken urte hauetan, lan handia egin dugu barrura begira. Antolaketa horizontalizatu dugu, oraindik eta gehiago. Parte hartzea sustatu eta erakundean berdintasun errealago bat praktikan jarri dugu. Lantaldeak osatu ditugu eta ardurak banatu dira. Horretarako, lehen pausoa soldata guztiak berdintzea izan zen. Alde ekonomikoa handirik ez bazegoen ere, karguak izendatuta edukitzeak azken ardura bazirudin kargua zuenaren esku gelditzen zela. Soldatak berdindu genituen talde antolaketa guztia aldatu aurretik. Lantaldeak antolatu genituen, komunitate lantaldea, proiektu berrien lantaldea, mendeurren lantaldea, edo argia sarietako lantaldeak sortu genituen, eta gutako bakoitzak aukeratzen ditu, non ikusten duen, bere burua lantalde horretan bere ekarpenak egiteko. Lantaldearen osaketan sekzio guztietako kideok hartzen dugu parte. Zer ekarri du honek, guztion ulertzea besteen lana. Zein garrantzitsua den proiektu batean salmenta, administrazioa, eta edukiak elkarrekin lantzea, eta ikuspegi globalago bat izatea, baita enpresa egitura ulertzea ere. Ondoren, harpidetza eredu aldatu genuen. Guretzat iraultza bat izan zena, urtebete zaritu ginen honen inguruan. Lantalde bat osatu zen, eta ideiak partekatuz joan zen lantalde osoarekin pauso guztiak lantaldean adostuz. Egin genuen, lehen gauza izan zen iparraldeko harpidetzak, hegoaldeko harpidetzen presiora ekartzea. Ikuspegi nazional hutsetik egindako aldaketa izan zen. Euskal Herriko harpidedun guztiek baldintza berdinak izan zezaten. Eta etorri zen hartu nahi duzuna eta jarri alduzuna. Ikusten edo sumatzen genuen gure komunitatea harpidetzetan irudikatzen zena baina handiagoa zela. Gazteak eta ezain gazte, interneten bidez edo sare sozialen bidez, argiaren berri izaten zuten,
eta modu horretan jarraitzaile desente gehitzen ari zirela gure komunitatera. Zer eskaini behar genien eta nola bihurtu kide parte aktiboa jarraitzaile hoiei? Aukerak ezberdinak emanez. Azkenean, komunitateari eusten diola garbi dugu, eta hori egiten ari ginen. Komunitate kide askoren ekarpenari esker, aukera izan dugu kide ez diren hoiengana iristeko baliabideak jarriz. Eta ulertu du gizarteak ere gure mezua. Garai zailak dira idatzizko prentsarentzat. Garai txarrak omen dira gaztea konpromisoak hartzeko. Baina gure komunitatea pixkanaka sendoagoa da. Eta aurrera begira zer? Ameste jarraituko dugu. Nahi dugun herri eskertiar librea eta euskalduna lortzea ez dago gure esku. Baina bai dago gure esku gure eremu libreetan praktikan jartzea balore horiek. Berdintasuna, feminismoa, euskara, euskal herria, errespetua, ingurumen zaintza, aberastasunaren manaketa. Eta benetan uste dut lortu dugula argia lanleku oso on bat izatea. Askatasunean, konfiantzan eta norbanakoen eta lantaldearen ardurapean dagoena. Horrela sentitzen dugu behintzat, libre sentitzen gara, edukiak lantzerakoan, libre sentitzen gara gure ekarpenak egiteko eta eremu aske bat eraikitzen ari garela sentitzea ederra da. Lan handia egin dugu barne antolaketan, taldekide ameslari eta konprometitua gara. Argia da gure eragite eremua. Jakinda txikia garela eta txikitik eragiten ari garela, pozik bizi gara borrokanetan. Arresiak estetan aldara matzazu, Berlingoa hautsalda Tijuanako asu. Martxoaren 8 aldauzkazu, Gernika Monbarbote aiete altxasu. Norra aldatu da gehien mundua alazu. Joan ziren Maurizia, Laboa Salvador, eta historia da Elizalur Agor. Jauzi ziren dorreak, erori zen Fagor, Parisetik jadanik, umerik ez dator. Zu nor zara munduan, baina munduan nor. Agian hartxintxar bat, botetan saltoka, ez guztiz bilduta ez, aski jota, ez arra ez emea, biak asko jota, ez homo ez hetero, liga eta kopa. Bargia barroten artean dagota. Gurutzean eskegi duzu San Valentin, irutasun santuan bilatu lau erpin. Naiz eta bizitzari zuk bertatik ekin, orain nor filatzen da sotana perekin. Aita hiltzea kalte ezin zizun egin. Mozalei ozka inoiz, ez denez gaur bera, bide itxuan ere zu beti aurrera. Etxigabe inoren eskua aurrera, euskararen begian gorria urreda. Etzinen atzo jaitsi zerutik lurrera. Jasotako jalibre utzi zoin ordetzan, bat eta bat 11
dira lankidetzan, kontraesanak altxa, botereak etzan, zaildu ez ezik zaindu, agindu ez esan, euriak ere betik gora egin dezan. Etzaio hitz gutxitan luma anitzari, sentimentatzen joan den giza flixari, altabozik gabeko kausen zerbitzari, bere handitasuna eman bizitzari, eusteko zero zabor kazetaritzari. Gartxotez gogoratzen, ote da hiltzatzu, zer herri dira zara eta arantzazu. Paperezko esterik, ba ote daukazu, 200 betetzean esango didazu, nor aldatu den gehien mundua halazu. 200 betetzean esango didazu, nor aldatu den gehien mundua halazu. Kultura gutxitua gara, baina gutxizalea ere bai batzuetan, eta gutxieslea askotan. Jaio eta hilen artean musika dago. Nire bizitza, pasioa da, zerbaiten parte sentitzeko atea, baina batez ere, bajuak ustu eta konpartitzeko bidea. Pertsonalki, bajura begirakoa naiz, ez oso soziala. Eta musikari esker botatzen ditut kalean isiltzen ditudanak. Itzela da jendeak emozio deskarga hori bere egin eta feedbacka sentitzea. Hori ala, gurean artistak gosea pasa behar duela dirudi. Horrek ematen dio glamurra. Beti izango du, noizko lanbide normal bat, galdera kriminala atezuan. Niretzako, musikaz bizitzea ez da inoiz helburua izan. Denborarekin eraikitzen joan den bidea baizik. Profesionalizazioarekiko errezeloak izan ditut beti. Baina orain, mamu faltsuak zirela esan dezaket. 5. diskoan utzi genituen lanak, epe luzerako apostu bat zela jakitun. Paisaiaz gozatzeko eta helmugetara iristeko presarik ez izateko filosofiarekin. Hori, surrealista da, berehalako etekin eta emaitzen diktadurapeko munduan. Oso koherentea iruditzen zait, aukera izan ez gero, mozorroa janzten eta eranzten ibili beharrean, 24 orduz izatea musikari. Kuriosoa da, jende asko bizi da musikatik, eta hori ahalbidetzen duen musikaria da, hortaz bizi ezin liteken bakarrenetakoa. Behin hortik bizituta, jakina alderdi ezain erromantiko bat dagoela, sortzeaz, jotzeaz, eta musika egiteaz harago zaindu beharreko alderdi bat. Baina urrats koherente horren parte da. Ulertu behar duzu, barneratu, eta batez ere, alderdi erromantikoa lehenetsi. Ez dadin zeregin periferikoek itota gelditu. Oso garrantzitsua da musikala ez denarekin ez obsesionatzea. Nola kudeatzen da arrakasta burua ateratzen duenari segaz mozten zaion herri honetan? Garaia da gauzei euren zinezko neugia hartzeko. Euskal musikan mainstreama balego bezala ari gara,
Baina gure mainstreama jostailuzkoa da, eta gure atrofia kontuan hartzea ahazten zaigu. Niretzat, arrakasta, zuk zure bidea egin, eta jendea zure kantuekin, zu beste musikari batzuen abestiekin emozionatzen zaren gisan emozionatzea da. Kontziente naiz talde bat oso ezaguna egiten dean, edabideetan asko agertzen denean, errezelozko berri zauek ateratzen zaiola jendeari. Niri ere ateratzen zait. Horregatik asmatu behar duzueten gabe, bizirik sentitzeko. Iraun genezakeen beti kantu berak jotzen, abesti ezagunenen esklabo, zirkuito beraren gatibu. Baina horrek taldea oksigeno gabe utziko zukeen. Ezinbestekoa da bide ezberdinak urratzen saiatzea, erronka berriei aurre egitea eta zure burua behartzea. Errespetua ez da beti jendeak entzun nahi duena joz irabazten, sasatuz baizik. Taldeak behartu behar du publikoa. Hau egin nuen, hau eman nizun, baina orain, beste hau da nire ahikada adieraziz. Arrakasta aipatzean zergaitik ez da inor mintzo gibeleko lan eta balore artistikoaz? Jendeak ez du lana baloratzen. Ez dakit ez zote garen talibana gure kultura txiki honekin. Ados, euskarazkoa izaki kultura gutxitua gara, baina gutxizalea ere bai batzuetan, eta gutxi eslea askotan. Hori oso tristea da. Erraza da, arrakasta jendeak nahi duena egiten dugulako biltzen dugula esatea. Edo balizko mainstream euskaldunean surfeatzen dugula pentsatzea. Baina horrek euskal eszenari buruzko mamu faltsuak elikatu baizik ez du egiten. Dena eta edo zer janaren erdian jartzeko prest dagoen enfant terrible asko dabil bazterretan. Baina azken batean, musika egitea, kantuak sortu, furgonetan sartu eta oholtzan izerditzea da. Beste guztia periferikoa da. Horregatik da niretzat artistaren ambizioa positiboa. Hobetu naia baita, etengabeko ikasketa honetan urrats bat arago emateko ahalegina. Hori da musikaren magia. Baina ez, gurea izango da ambizioa gaizki ikusita dagoen lanbide bakarra. Gure gutxizaletasunari esker, eroso gaude gure txikitasunean. Eta orain dela 25 urteko arazoei egozten dizkiegu ejuak. Hortxe gabiltza gure branka txikiekin akuarioan gustura, azortzian bira egiten, itxasora irten nahi duenari buruz gaizki esaka. Eskertuko nuke, beste askok, akuarioko errege izaten saiatu beharrean, itxasora irteteko alegina egingo balute. Evo Morales, estatu koloniala desegin behar da. Indigenak lujera begira ibiltzen ziren, lehen kalean. Orain, burua altxatzen hasiak dira. Zer gertatu da? Badago indar bat, autoestima bat, jaio berri dena. Gure anaiek, gure aiton amonek, ez zuten Murillo plazara sartzeko eskubiderik. Ez zuten eskubiderik espaloian ibiltzeko ere. Hirira sartzen zirenean, armak azaltzen zitzaizkien gainera. Deak, hiria garbitu egin nahi zuen, gu infekzio bat izango bagina bezala. Parlamentura lehen aldiz iritsi ginenean ozen esan genuen. Parlamentuan sartu gara, laister palaziora ere iritsiko gara. Eta iritsi gara. Beraz, orain da gure herriko historian aldaketa sakon horren alde apustua egiteko garaia. Ni, harro sentitzen naiz jatorrizko indigenen eta laborarien mugimenduaz. Horiek dira beren presidentea gehien sentitzen dutenak. Izan ere, Boliviako Errepublikako presidentea bakarrik ez, Ameriketako jatorrizko herri indigena guztien presidente ere izendatu zintuzten. Hori ez da titulu txikiagoa. Ohore bat da niretzat Ameriketako indigena guztien presidente izatea. Horrek askoz ere gehiago konprometitzen gaitu bizitzaren alde, humanitatearen alde eta batik bat herri indigenen alde apustu egitera. Indigenak historikoki kanporatuak eta marginatuak izan dira. Politikoki zapalduak, kulturalki alienatuak, ekonomikoki lapurtuak eta sozialki gorrotatuak eta mespretxatuak. Horregatik antolatu ginen gu, ez inor baztertzeko eta mendekatzeko, ez inor morroi edo azpian hartzeko, baizik eta gizaki guztien eskubideak errespetatuak izan daitezen eta berdintasuna bizi dadin. Ibiltzen hasi eta urrutira iritsi zara, baina 1949 hartan, Morales Tajen etxean,
Ebo txikia jaio zenean, zein izango zen bere aitaren eta amaren ametsa ume txikiarekin. Inoiz zenion nire buruari galdera hori egin, zein izango ote zen nire aitamen ametsa. Nire amak beti esaten zuen, guk nahi dugu zuek profesional batzuk izatea, irabaz dezazuela ongi, eta ez nik bezala sufritu. Nik nahi nuke zuek goizeko 8etan jeikitzea lanera. Izan ere, lur sailetan goizeko 4etan edo 5etan esnatu behar da, gozaldu eta goizeko 6etan lanera ateratzeko, ganadutara. Iluntzean, eguna lanean pasa eta gero, 8etan iritsi etxera, afaria prestatu, afaldu, eta gaueko 10etan edo 11etan lotara. Eta biharamunean, berriz ere goizeko 4etan edo 5etan esnatu behar. Hainbeste lan egin eta apenas ezer irabazten den. Eta klase politikoan? Klase politikoa esertzen da, jaten du, potrojorran ibiltzen da eta dirua barra-barra erortzen zaio. Esaten da gora iristeko behetik hasi behar dela. Ez da denen kasua ala izaten. Zer da behean sekula egon ez denak ez dakiena. Palazio kemadotik pasa diren beste presidentek ez dute ezagutu zer den gosea. Ez dakite zer den oinez ibiltzea. Ez dakite zer den argirik eta ur edangarririk gabe bizitzea. Ez dakite zer den sufritzea. Presidente horiek ez dira inoiz bizi izan. Ezagutzen baldin badute ere, liburuetan irakurrita ezagutuko dute, baina ez herri boliviarraren bizipenetik bertatik. Eta gero hitz egiten dute, beren erara, herriaren egoera ekonomikoaz, edo berdin herriaren egoera sozialaz, baina ezagutu gabe ari dira hizketan. Zuk gosea pasa zenuen? Bai, altiplanuan gosea handia pasa genuen. Oroitzen naiz 1971ko urte hartaz. Diktadura bete-beteko urtea zen eta nire familiako 5, aitak, amak eta 3 anai-arrebok, harto zurizaku bat besterik ez genuen. Gosaria, bazkaria eta afaria handixe egiten genuen. Tira, bagenuen haragia ere, llama haragia eta arkume haragia, baina horixe izaten zen gure dieta, haragi eta harto hutsa, besterik etzegoen. Beste zenbait familiak ez zuten hori ere, ez hartorik eta ez haragirik, oso egoera gogorra bizi zuten. Inauteri garaia zenean, otsaila eta martxoa artean, tuberkulu batzuk egiten ziren, patata bezalakoak, eta horixe jaten zuten. 5 aipatu duzu. Aita, ama eta 3 anai-arreba. Baina anai-arrebak 7 zineten, jaiotzean. 4 ez ziren aurrera atera. Bai, 7 ginen gu. Niri gurasoek kontatzen zidaten oheratzerakoan. Ebo, zenbat llama eta zenbat ardi behar diren hemen baten bizitza salbatzeko. Eta hala, nire 4 anai-arrebak urte bat bete aurretik hil ziren. Nik neska txikia bakarrik ezagutu nuen, gure erregina. Azkeneko haurtxoa zen, ni jaio nintzen etxean jaio zen bera ere, baina mutikotxoa nintzela aitak Argentinako zafrara eraman ninduen lanera eta gu itzuli ginenerako han etzegoen neska txikirik, hila zen ordurako. Horixe da bizitza, ez da? Izango da. Lan egitea ere bada bizitza, ogia irabaztea. Aitarekin Argentinara joan zinenean 6 urte zenituen zuk. Zenbat lan egin azara bizitzan? Persona batek hanka gainean ibiltzen hasten den momentutik familiari zerbitzu bat ematen dio. Ni oroitzen naiz gure sukaldeaz, ama janaria prestatzen ari zen eta esaten zidan, ebito, ekarri ezadazu heltzea, eta nik heltzea eraman, edo ebito, ekarri ezadazu basoa, eta nik basoa eramatera, edo sua itzaltzen ari zen eta ebito, ekarri ezadazu egurra, eta sutara egurra sartu behar. Hortik hasten da mutikoaren edo neskatilaren ardura. Komunitateetan aurrak oinez normal ibiltzen hasten diren unetik aritzen dira lanean. Arratsaldeon, lagunok. Sinesteak lanak dituen arren, internet gabe bizi izan dira jendeak. Egia da, aspaldiko kontuak direla. Gazteok deretsua duzue
zaharron hitzaz mesfidazteko, baina bai, internet barik ere mundua bazen. Argia 1997an abiatu zen interneten. Bidasoa zonat Minitel nagusi zen aspaldi ahantzi hartan. Eta jauzi hori egin ahal izan zuen, ez orduko argiatarrok jende hain argia ginelako, baizik eta bide lagun genituelako komunikazio teknologietan gure aurretik zijoazen antza inprimategikoak eta apika adur informatika enpresakoak, ametsa gaina elkartea. Internetek orduan haize berria zekarkigun, edabide eta talde txikioi. Komunikazioan eta informazioan nagusi ziren erraldoien lehian muturra sartu nahi genuen hoi. Ilusioz betetako garaiak, zeinetan aipatzen baitzen, sareak zekartzala, deszentralizazioa, irekidura, gardentasuna, handien kateetatik askatzea, idatzizko, entzunezko, ikusizko informazioen bateratzea, euskarri fisikoan sekula ezagutuko ez genituen edabideak begietaraino ekartzea, sortzaileen eta hartzaileen arteko hurbiltasuna, edonor bilakatzea komunikatzaile eta abar. Ilusio aro hartan sortu zen Neturbil 2002an. Probestuz, zuek numerikoa eta guk digitala deitzen dugun horren sareak, dena Neturbil oso gertu jartzen digula. Egiten zuen eta egiten du gaur erretretaren atarian egon beharko lukeen kazetari batek, beti bi orrialde argazki bakarrarekin. Asteroko izateak badu, bere arazoen artean, abantaila handi bat, baimentzen dizu ez aktualitatean zentratzea, baina errealitatean. Behin irakurri nionez norbaiti, niri ez zait interesatzen aktualitatea, errealitatea zait interesatzen. Betiko kapital zaharrak, hau da, funtsean finantzetako korporazio handiek, diot, kapital zaharrak berreskuratu duenean eta berrestutu ekonomia berriaren eta interneten gaineko kontrola, eta lortu duenean herritarrok itotzea ez jada aktualitateetan, baizik eta oraintxe bertanetan, garai komplikatuotan, detektibelan pasioz betea da errealitatea bilatzea, eta aurkitutako zatiak irakurleekin partekatzea. Txit urre daukagu errealitatea, eta aldi berean arras urrun. Izan ere, errealitatea ezkutatzen dio herritarrari gaur komunikazioan kasik monolaborea den entertainment edo entretenimenduak, esan nahi baita, denbora pasazko espektakuluak. Argia, paperean, astero eta interneten egunero, saiatzen da erakusten, errealitatearen muinak eta ertzak. Sakonduz, beti eginduen horretan, informazio bizia, zabala, independentea eta zorrotza. Horren baitan, irakurleari Neturbilek astero eskaini nahi lioke tanta bat sare globaletik bildua. Bere islan erakutsiko diona, 21. mendean munduak eta mundutarrok bizi dugun krisitzar globalaren osagai txikiren bat. Eskerrik asko. Abeltzain txikilek animalista eta veganoi erantzun nahi diete. Abeltzain txikilek bizi duten une berezia irudi batean labur bilduta. Baserritar batek bere behiak daramatza bidean aurrera. Ezkerreko sorotik 1000 behiko granjen publizitate afixa erraldoia. Abereak benetako profesionalei utzi. Eta ondoan tipo aberats bat nekazariari oiuka, zaharkitu baboa. Eskuineko zelaitik, militante gazte batzuek haragia berdin krimena dioen banderola eskuetan garrasika. Nazkagarria, abeltzainak erdian, ez da erresa nekazaritza herrikoiaren bidea. Konfederazion Paisane sindikatu frantsesaren aldizkari Samsonek egin marrazkian dager mundu aberatseko abeltzain askok bizi duten estuasuna. Alde batetik, bazter guztiak bereganatzen eta zanpatzen dituen agroindustria, bestetik, veganoen, animalisten eta antiespezisten presioa.
Laborari eta abeltzain txikien eredua defenditzen dutenek, alegia frantsesez agrikultur paisan eta Ipar Euskal Herriko laborantza ganbarak laborantza herrikoia deitzen dutena, argudio sail osoa dute antolatua aspalditik azken hamarkadotan nagusitzen ari den nekazaritza industrialari aurre egiteko. Aldiz, erronka berria dute giza mugimendu aurrerazaleen artean asko hurbilagokoak dituztenei, animalien eskubideak defenditzen eta haragiari uko egite aldarrikatzen dutenei erantzutea. Gure inguruan, batipat ELB-en, Euskal Herriko Laborarien Batasunak, egin du urteotan abeltzainen posizioa indartzeko alegina. Orain Konfederazion Peisanek, Konfek, liburu batean bildu ditu gai minbera honen inguruko argudioak. Baserritarrek diotena gizakiaren eta berearen arteko harremanaz, abelazkuntza herrikoia aldarrikatuz. PDF formatuan libre dago eskuragai, eta frantsesik ez dakiena ere interneteko itzulpen tresnekin moldatuko da. Liburuaren lehen erdi osoa nekazariaren lekukotasunei gordezaie. Behi, ardi, behor, olio, antzara eta beste animaliak hazi ugaldu eta jendeen elikagaitarako hiltzen dituzten 56 nekazarik kontatzen dituzte beren bizipenak animaliekin. Eta horiek hiltzea edo baita haztea bera galarazi nahi dieten militanteekin. Ona, Kote d'Or departamentuan behi eta txekorrak hazten dituen Emile Janin gaztearen lekukotasuna. Vegano hitza lehenbizikoz 2016an entzun nuen. Stick Evolution filmearen egile Frank Rivière zinegileak esplikatu zizkidanean film aragizaleak kaleratu ostean jasandako erasoak. Barre egin nuen, irrigarriak iruditzen zitzaizkidan argudioak. Gero niri tokatu zitzaidan iraina jasotzea. Mail supiztaileak, baita eriotz mehatxuak ere. Ezin nuen ulertu bortizkeria hura. Ezagutzen ez ninduten batzuek nolaz kritikatu zezaketen nire lana, ezagutzen ez zutena, eta batipat niri eriotza opa izateraino gorrotatu nire ideiak. Hiltegi mugikor baten proiektuarekin ari nintzenez, eizaki erresa bihurtu nintzen muturreko militante ontzako. Mehatxu eta irainak egin etengabe bidaltzen dizkidate. Eraso gainera, abeltzain guztion kontrakoak dira, are ulergaitzago egiten zaidana. Badugu gure harremana animaliekin, izen bana ematen diegu, laguntzen jaiotzatik eriotzaraino beren beharrak zainduz. Hori uztartuz, haien produktuetatik bizitzeko dugun beharrari. Militante horiek ez dute soportatzen guk erdiko bidea hartzea, haientzako ongia eta gaizkia direnen artean. Gaizkia, abeltzaintza, ongia horren debekua. Eraso horiek balio izan didate hausnartu eta gure lanbideaz beste moduan hitz egiteko. Ez daukagu zertan lotxatu edo ezkutaturik. Ikasi behar dugu bortizkeria fisiko edo hitzezko horietatik babesten. Hitz egiteari ez uko egiten. Gure esperientziak partekatzen. Gure ikuspegiak denok elkar errespetatuz. Abereak maitatu hil eta jan. Janine kontatu du L2 L26 Life, Brigitte Bardot bezalako talden presioa, abereak jatea edo hiltzeaz gain, abeltzaintza bera debekatzea ere nahi dutenena. Baina haragiaren eta hazkuntzaren aurkako presioa baserritarrei badatorkie, hurbilako jendengatik ere. Sarritan borroka askotan kide edo are amap, saski eta hurbileko komertziotan erosle eta lagun dituzten veganoengandik. Ez mehatxuzko presioa, bai milaka urteko lanbidea bere kolokan jartzen duten pentsakera bat edatuz. Paradoxikoki, baserritar txikiek dute, animalia eta lurra ondoen zaintzen dutenek nozitzen presio gehien. Hurbilenekoa dira sarritan veganismora jotzen dutenak, eta aldiz, agroindustriak lasai ederrean jarrai dezake populazioaren gehiengoa zabor jakiz elikatzen. Mundu monolaborezko soros eta artifizialki elikatutako behi, txerri, untzi edo oiozko granja erraldoiez betez. Konfeko nekazariak zorionez, ez dira erori veganon eta antiespezisten gibelean agroindustriaren konspirazioa baizik,
ez dagola sinesteko arriskuan. Ohartu dira, badituztela argudioak eta hoietan diren kritiketatik ikasteaz gain erantzun egin behar dietela. Argudiotako batzuk etikari eta moralari dagozkio. Inmorala da animaliak plazerragatik hiltzea. Hiltegiak itzi behar dira. Animalia espeziaz gizaki espeziaren maila berean daude. Abelaskuntza debekatzeko borroka aurrerapen moralaren bilaketa da. Esklabismoaren edo gizonezkoaren nagusitasunaren aurkako borroka den modu berean. Vegano eta antiespezisten beste argudio zail bat nekazaritza, lurraldea eta kultura ikusteko eredua sari da. Posible da landare soilik elikatzea, ez dugu aberak hasi beharrik. Abelaskuntza debekatzea aurrerapena da planetarentzako. Ganadugintzako baldintzak txarrak dira animalien ongizatearentzako. Badituzte ingurumenari dagozkion argudiak. Abereak elikatu beharrak konkurrentzia egiten dio gizakiak elikatu beharrari. Abelaskuntzak deforestazioa dakar. Hainbat kutsadura eragiten ditu uraren eta iraren kalitatean. Klimaren beroketari laguntzen dio, negutegi eragineko gasak isurtzen ditu. Ur kopuru oso handiak xautzen ditu. Baita osasunari buruzkoak ere. Haragia kantzerigenoa da, gaixotasun kardiobaskularrak eta obesitatea eragiten ditu. Munduaren hiritartze orokorraren poderioz, kaleko jendek egunerokoan ikusten dituzten animalia bakarrak maskota dira. Dagoeneko ez dira bizi jaiotzen ikusi, hazten lagundu, elikatu, hil eta jan behar dituzten aberekin. Elikagaiak iladanak urrunditik eta paketetan heldu diren garaioetan animalien bizimodua eta heriotzari buruzko irudipenak arras aldatu dira. Konfek dioen modua, hirietako jendeak landa eremuetatik eta nekazarietatik urrundu egin dira, eta honek ekarri du hiritarrek ez ezagutzea nola funtzionatzen duen bizitzak, izaki biziek. Horri gehitu behartzaio agroelikaduraren industriak bere eskandaloekin zabaldu duen mesfidantza. Laborari txikiek eztabaidatu nahi dituzte laboreak eta bereak uztartzen dituen nekazaritza gizarteari dakarzkion onurak. Nekazaritza sistemaren oreka ekologikoari, zuhaitz, zelai, soro eta bere uztartuz. Landa eremuen bizimoduari, enplegu eta ekonomiarekin. Lurralde antolamenduari, kultur ondareari, paisaiari, bianistasoari, ezibiziak, zelaiak, lurzoruren emankortasuna, bazkalekuak. Parisera gaueko trenean joan nahi dut berriro. Abiadura trena okerrago datorkit. HTA okerrago datorkit. Trenbide sarearen heriotza programaturi aurre egiten saiatzen diren taldeen artean, badira bidaiatzeko sistema ustez zaharkituaren biziberritzea aldarrikatzen dutena. Gaueko trenak etorkizuna duela uste dute erabiltzaile, sindikalista eta ekologistaz osatutako taldeok. Frantzian bezala, Espainian HTA autobus eta hegazkinen ohoretan hiltzera kondenatu dituzten gaueko trenak. Finlandia, Suedia edo Austrian babestu egin dituzte, azpiegitura eta zerbitzu berriz hornituz. Hendaia eta Donibane, Baiona, Austerlitz. Entzuten zaio oraindik Eltzergo taldeari herrialde berden diskoan. Kantariak gauean Hendaiako geltokian tren harturik, goizean goiz, Paris Austerlitzekora helduta hiria handi preso daukan laguna bizitatu ahal izango du. Iluntzean alderantzizko bidaia egiteko. Bi gau trenean lo,
egun bakarra aski izan du Parisko enkargua betetzeko. Ondoko ohatze eta konpartimentuetan doazen herritarrei ere, zailtzaile, turista edo edozein klasetako langile, ondo datorkie, erraz, eroso eta merkea. 2007ko uztailetik ordea, gutxienez hoteleko gau pagatu eta lan egun oso galdu behar dituzte. SNCF konpainia publikoaren Palome Bleu, Uso Urdina, Hendaia eta Paris, Paue eta Tarbesetik barrena lotzen zituen gaueko trena eten baitu. Oraingoz, behin betiko. Frantzia zeuzkan 8tik 6 kendu dituen moduan, beste leku askotan ere desagertu dira gaueko trenak. Gurean, 10 urte dira Renfek, Donostia eta Bilbo, Bartzelona eta beste hiriburuekin lotzen zituztenak ezabatu zituela. Baina hegoaldean kexu handirik entzun ez den bezala, erabiltzaileen protestak ikusi dira Baiona, Paue, Tarbe, Perpignan eta Abarretan, eta Europako leku askotan mugimendu txikiak sortu ere bai, itxitako gaueko trenak defenditzeko, berriro abian jar ditzaten eskatzeko. Oteen, ui otren denui, gaueko trena bai, kolektiboak, berrikitan dosiera beratza aurkeztu du gaiaz, gaueko trenak berriro abiarazi. Energia eta klimaren krisien erdian, zehazki 750 kilometro baino luzeagoko ibilbideetan, tren klase honek gainerako garraiobideen tartean etorkizunean jokatu behar duen papera aztertuz. Hegazkinak eta kotxeak direnez, oraindik ere nagusi 750 kilometrotik gorako bidaietan, agirantariek trenean inbertitzea erabaki zuten azken hamarkadotan. Baina inbertsio osoa, kopuru izugarretan gainera, abiadura handiko trenbide berrietara eramanez. Kontua da, dirutza handiok xautu dituen Frantziak, ez duela lortu garraiobideen gaz isuriak murrizterik. Bitarte horretan, hiri arteko Intercity motako trenen azpiegiturak hondatzen utzi dira. Zezanik ez, gaueko trenak. Ez inbertsio, ez estrategia komertzial, ez lotarako bagoi berririk. Zerbitzua usteltzeraino. 2007 urtean, Hendaia Paris lineako gaueko trenen 153, edo bertan bera geratu ziren, edo oso berandu iritsi. Dena antolatu da inbertsioak eta bezeroak tren klasikoetatik HTA berrietara eramateko, estenean autobusetara edo hegazkinetara. HTA berriek gainera, laster erakutsi dute ez bakarrik tarteko herriak, baina baita erdi mailako hiri asko ere, gero eta bakartuago geratzen ari direla. Orduan egin dute lekuko agintariek presio distantzia ertaineko trenak mantentzeko. Baina ez dute aski lan egin gauekoak bizirik atzikitzeko. Ziurrenik beren buruetan ere hiltzatuta daukatela gaueko trena antigualeko gauzatzat. Erromantikoa agian bai, baina funtsean zaharkitua, iraungia. Aldiz, OTN eta beste zenbait elkarte ziur daude gaueko trenei gertatuko zaiela tranbiei gertatua. 1960 hamarkadan, hirietatik kasik erabat suntsitu estean berriro modan jarri direla. Horregatik diote, hobe daudenak ez alferri galtzea. Hobe, Austria, Finlandia eta beste zenbait lekutan bezala gaueko trenak modernizatzeari ekitea. Ordu betean 1000 kilometro. Horretan ari dira Austrian. Gai aztertu ondoren, OBB Ferrokarril konpainiaren buruak azaldu zuen gaueko trenen erabiltzaleak hor daudela. Ez dela nostalgia kontua. Ikuspegi komertzialetik eskari bat bazegoela konpainiek asebetetzen ez zutena
2018tik tren eta eskaintza berriekin osatuko dute han zerbitzua. Urteotan gertatu da trenbideterako diru publiko guztiak abiadura handiko trenean xahutzen aritu ostean herrialde batzuetan ez eskatu horrelakorik Espainian kontabilitateak egin dituztela. Hala ikusi dute garraio bide eraginkorrenetakoak gaueko trenak direla. Koste eskutuetan datza gakoa. Ordainsaririk gabeko errepideak merkea dira aginte publikoek finantzatzen dituztelako inbertsioak. Hegazkinen usteko errentagarritasunaren oinarrian daude erregaien zergetan barkatzen zaizkien milioiak eta lekuko agintarien laguntzak. Abiadura handiko trenari dagokionez, SNCF-ek aitortua du Frantziako 180 lineetatik 80 eta 100 artean defizitarioak direla. Hori konpainiak dioena, zeren eta OTN-koen kalkuluetan Paris-Lyon da dirurik galtzen ez duen bakarra. Berrikitan, zalaparta handiz estreinatu dute Tours Bordele lineak. Ia 9.000 milioi euroko inbertsioia eta gero aipatzen hasi dira urtean 150 milioi gehiago gal ditzakeela. Perpiñan Figueres abiadura handiko tren kiebra ogasun publikoari kosta zaio 450 milioi euro. Kopuru txundigarri horien aldean, Frantziako gaueko tren guztien artean 2015ean 75 milioi galdu zuten. Baina bazituen lineak bere buruak pagatzen zituztenak kendu berri duten Paris-Hendaia esaterako 2011 arte. Gaueko trenak etorkizun oparoa dauka eta gaur ez bada bihar heldu beharko zaio berriro. Energiaren garestitzeak eta klimaren zoratzearen kontrako politikek hala eskatu dutelako. Baina baita ere 600 kilometro baino luzeagoko ibilbideetan bidaiariei eskaitzen dielako aukerarik merke eta erosoena. Ez hegazkina, ez autobusa eta ez abiadura handiko trenek konkurritu dezakete bere kontra, kontabilitateak txukun eginez gero. Gaua lotan emateko aukerarekin abiadura motelagoan zirkulatuz bezeroari baimentzen dio diruaz gain denbora irabaztea. Otenekoek dioten modua, ordu bete behar duzu 1000 kilometro egiteko. Ordu erdi lokartzeko, beste ordu erdi iratzartzeko. Herrialde eta eskualdetan komunikazioak hobeto antolatzen laguntzen du. Europa mailako mugikortasuna errazten. Garraio biderik ekologikoena da, fatxadakoena. Lanpostuak ugaritzen ditu, bidaiariei zerbitzu anitzagoa eskaintzen dielako. Eta merkea da, herritarrek gero eta gehiago begiratzean diote garraioaren prezioari bidaiaren iraupenari baino. Gaueko trenaren aldeko elkarteak oso minoritario izanagatik lan handia ari dira egiten zerbitzuaren aurrera begirako hobekuntzak proposatzen ere. Tiketak erreserbatzeko sistema hobeak, trenen edukiera handitzea, linea berriak sortzea Europa osoa zeharkatzeko, tarteko geldiadiak ugaritzea. Autoelektrikoa indarrean datorrenez, bidaiariez gain kotxeak eramateko zerbitzuak osatzea. Dutza eta bestelako zerbitzuak hobetzea. Uhartetarako ferrietan bezala bidaiatzeko aukera ezberdina eskaintzea. Batetik etzanda joateko logelak eta bestetik ibilbidea eserita merkeago egitea. Beste gauza askotan bezala trenetan ere iraganean egon daiteke etorkizuna.
abiadura handiko trena askoren porrotak lagunduko dio. Arratsaldeon, ekitaldiarekin aurrera goaz, eta heldu den atalaren gaineko bizpahiru hitz iritziak dira, segidan irakurriko dituztenak, eta iritzia saileko ardura duena naizenan aldetik, batzuk adieraziko dizkizuet. Ez dut ezer ekarri horrela idatzita eta bersolarien modura etorri ala botako ditut. Iritziak delako sailean 250 lagun ari dira gaur egun, modu finkoan. Azkeneko 20 urteetan 200 lagun ere aritu dira, modu finkoan ari naiz, aldian aldiko gero eskatutako iritziak bestalde. Eta alegina izan da, hain zuzen ere, eta uste dute zerbait lortu dugula, lehenbizi garai bateko iritziekin alderatuz, genero kontua, ez? Emakumezkoak eta gizonezkoak orekatzea kopuruz ari naiz. Eta uste dut, asko horreatu dugula. Gero ere, adina edo belaunaldien belaunaldi berrietako iritzi egilei leku ematea, eta hori ere uste dut egin dugula, egiten ari garela. Horraino, esango dut ere bai, iritzi guztiak agian batzuntzako harrigarri izan daiteke, baina ordeinduta daude, esan eta kazetari guztiak kolaboratzaileak ordeinduta daude argian, gari batean iritziak ez ziren ordaintzen, gaur egun hori ere egiten da, gero haien esku dago. Aldi berean, bai iritzi sailean eta bai iritzi sailean alboan edo horrela, ilustratzaileak ari dira, Elena Ageri da, edo berari buruz irakurri da testu bat, Antion Olariaga, ondoren Asisko Urmeneta aritu zen urtetan, lehenago hor aritu da. Gaur egun Adur Larrea ari da, eta iritzi sailean finko Antion Olariagarekin batera Paula Estevez. Getariarra. Hori izateko eta aldi berean ere nahiko nuke baliatu, aipatu Dani Blanco gure argazkilaria da, argazkilari finkoa, alegia, Donostiarra, eta duela 20 bat urte iritsi zen argiara, eta, esan behar dut, euskaldundu genuen kakautzen artean, eta, goraipatu behar da bere lana. Ez da bereziki iritziak sailean agertzen, baina oro har aldizkarian ikusi duzuenez, bere lan apartekoa argiaren zeinu ere bada. Horixe, iritziak sailak ematen dituenetako izen batzuk ekarri ditugu, hori ageri da, espaduta aipatu ere, uste dut horrein heldu zaigu gora, lurraldetasuna ere zaintzen dugula, alegia, Gipuzkoako edo Gipuzkoan zentrismo hortatik atera nahian, saiatzen garela Euskal Herriko periferia bere txikian hortara joaten, eta hemen ikusiko dituzue, bai aniztasuna edo pluraltasuna gaietan ere. Ixe sana, zuen txanda. Beraz, niri egokitu zaidan iritzi izkribua, zera Nerea Ibarzabal Zalegirena da, bertsolaria, bera. Loreak eta aholkuak.
bi greba feminista bizi izan ditut. Bi baino ez dira izan, baina dagoeneko urrun geratzen zaizkit bestelako martxoaren 8ak, zorionak ematen zizkigutenak, lore edo bonboi forma zutenak, etxeko zaintzailerik onena izaten jarraitzera gonbidatzen zituztenak. Ez dago urrun denboran, baina bai espazioan, fisikoan eta mentalean, nirean behintzat. Hori lorpen ideologiko bat iruditzen zait, pauso bat. Greba batek implikazioak eskatzen ditu. Grebak deserosoak dira eta deserosotasunak eta ekonomia ukitzeak gauzak mugitzen ditu alde batera edo bestera. Kontua horixe da, zein aldetara mugitzen duen fitxa botereak. Argi dago, emakume langileak zapaltzen dituzten enpresentzat, zaintzaz arduratzen ez diren gizonentzat, edo violentzia estereotipoak legitimatzen dituzten hainbat eragileentzat, askoz errezagoa zela loreen garaia. Baina kaleko mugimenduak geldiarazi ezin direnean, ohiko estrategia da bat egitea, baina zati ideologikoa neutralizatuz eta estetikoa bereganatuz. Ikusiko zenituzten Euskal Herriko mugimendu feministak zuriketa morea kontzeptuari buruz eginiko bideo zoragarriak, Beatriz Egiazabal umoregilearen eskutik. Zuriketa morea da, besteak beste, Iberdrolak emakumei buruzko ipuin lehiaketak antolatzea egunotan, edo Gasteizko udaleko gizonek talde argazki bat atera nahi izatea martxoaren 8 harira, talka espazio feminista ustu ondoren. Gero dator Espainiako erreginaren atxikimendua eta halako 100 lasto biral arazoaren muinari ezeltzeko. Eta hau, lagunak, ez da mugimendu feministaren errua. Hau, sistemaren biziraupen teknika bat da. Baina badirudi, mugimenduaren edozein ahulgune posible seinalatzeak postxoa ematen diela askori. Txarto zabiltzate, heteropatriarkatu kapitalistari planto badakigu etxaiak nortzuk diren, ez dugu inoiz ahaztuko, biztaratu egiten ditugu. Eta Ana Botinek esaten badu aurtengo martxoaren 8an txapa more bat jarri duela sudurpuntan, ez da feminismoak diskurtsoan kale egin duelako, ez da klase zapalkuntzaren faktoria ez duelako azpimarratzen, ez da Botinen ondoan borrokatu nahi dugulako. Ez dugu feminismo liberalaren gezurraren sinisten, badakizue hainbeste. Azalpenak ematen ere aspertu egiten da pertsona halako batean. Azken urteetako mobilizaziorik indartsuenetako bat gutxiesteko asmoz datorren urrengoa, mesedez, doala bidegorritik buelta bat ematera. Lore sortak lekuzkanpo zeuden, baina aholku sortez kokoteraino gaude. Klima ez, sistema aldatu. Iñaki Barzenak idatzia. Change the change. Lerroburu hori jarri diote Donostian antolatu den klima aldaketaren nazioarteko konferentziari. 3 egunetan, bertoko eta nazioarteko adituak elkartuko dira, historia arrakastatsuak eta negozio eredu berriak aurkezteko, eta klima aldaketaren ondorioen aurrean gizarte gisa ditugun erronkez eztabaidatzeko. Programan hizlari nagusien artean Iñaki Arriola, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailburua, Jose Ignacio Asensio, Gipuzkoako Foru Aldundiko ingurumeneko diputatua, Ignacio Sánchez Galán, Iberdrolako presidentea
eta Gonzalo Sáenz de Miera Iberdrolako klima aldaketako zuzendaria. Ernesto Gasco, Donostiako alkateordea eta Teresa Rivera, Trantsizio ekologikorako Espainiako ministroa. Sarrera arrunta 180 euro, eta 100 euro ikasle eta langabetuentzat. Ez dut dudarik horri asko beteko dutela komunikabide mainstreametan, baina nire buruari galdetzen diot pertsonaia horiek eta ordezkatzen duten enpresa eta interesak klima arazoaren parte dira ala soluzio bidearena. Iberdrolako zuzendaria eta abiadura handiko trena, erraustegia, superportuak, KUK, errepide eta azpiegitura berriak, instituzio politiko eta enpresetatik defenditzen dituztenak ez daude justizia klimatikoarekin lerraturik, sistemaren parte dira. Iberduero kanpora, hala kantatu du urte luzeetan Euskal Mugimendu Antinuklear eta ekologistak Lemoizko aferan. Al Gorek, Nobel saridunak aldiz, Bilboko Guggenheimean Euskaldunok sortea handia genuela esan zigun. Aldaketa klimatikoari ekiteko Iberdrola eta Gamesa tresna oso baliotsuak baitira, bere ustez. Gamesa duela gutxi Siemens Alemaniarrari saldu diote, eta nire aburuz Iberdrola dugu arazoaren parte nagusia eta ez soluzioarena. Espainiako estatuaren CO2ko isurketen 1%aren erantzulea da. Beste multinazional batzuek gehiago kutsatzen dute, noski. Endesak 110, Gas Natural, EDP eta Repsol Petronor irukoteak 103 bakoitzak. Cepsa, Cemex, ArcelorMittal, Biesgo eta Cementos Portlanekin batera, 10 enpresa horiek eren bat sortzen dute, 128 hain zuzen. Erantzukizun oso nabarmena, aldaketa klimatikoan. Klima ez, sistema aldatu. Hau da justizia klimatikoaren leloa mundu osoan. Kapitalismoaren eredu soziala gainditzeko eredu energetikoa aldatu beharra dago eta trantsizio energetiko hori egitekotan aldeko eta kontrako indarrak eta eragileak borrokan gaude. Iberdrolako zuzendaria eta abiadura handiko trena, erraustegia, superportuak, KUK, errepide eta azpiegitura berriak. Araban Barroneko urtegia azken alea dugu. Instituzio politiko eta enpresetatik defenditzen dituztenak ez daude justizia klimatikoarekin lerraturik, sistemaren parte dira. Behetik sortzen diren aldaketak, jende asko biltzen dutenak lotu behar ditugu. Eta bidaia luze horretan instituzio eta enpresen munduan aliatuak egon badaude, zorionez. Change the change moduko ekimenak ez dute ezer aldatzen eta ekartzen. Sistema bera irauteko egiten dira. Zoritxarrez. Esker. Arratsaldeon. Hitz egin dezagun prostituzioaz. Maria Kolera intxaustik itzulia. Hiru dira, ez bi, prostituzioaren inguruko jarrera nagusiak. Erregulazionismoak lanbide bat gehiagotzat dauka prostituzioa eta legeztatu egin nahi du. Sexu langileen eskubideak bermatzeko xedez. Probisionismoak prostituzioaren eta prostituzioan ari diren emakumeen aurka jarduten du. Abolizionismoak azkenik prostituzio eskaria desagarrazi nahi du. Nola? Proseneta eta putazaleak zigortuz eta prostituzioan jarduten emakumeei alternatibak eskainiz eta lagunduz. Horretarako ezinbestekoa da atzerri legea indargabetzea.
lan erreforma atzera botatzea eta poliziaren jazarpena geldiaraztea. Prostituzioa sexu lantzat hartzeak sexuari buruzko ikuskera hau normaltzen du. Gizonek beren zakile emakumeen alu, aho eta ipurtzuloetan sartzeko eskaera asetzea dela sexua. Emakumeon desirak gora bera. Horratz, kapitalismoaren magia, noiz eta baimen berariazko eta ez baldintzatuz hainbeste hitz egiten den garaiotan transakzio ekonomikorik ezean bortxaketa litzatekeena utzi egin diola bortxaketa izateari tartean dirutrukea dago. Bizitza eta personen zaintza erdigunean jartzen irakatsi digu feminismoak. Eta prostituzioa ez bezala, besteren laguntza behar duen norbaiten ipurdia garbitzea behar sozial bat da. Eta egiten duenarentzat baldintzak onenak lortzeko borrokatu beharko dugu. Ez jendea zaintzeari usteko. Askotan, argudiatzen da ipurdiak garbitzea ere ez zaiola gustatzen inori. Bizitza eta personen zaintza erdigunen jartzen irakatsi digu feminismoak eta prostituzioa ez bezala besteren laguntza behar duen norbaiten ipurdia garbitzea behar sozial bat da eta egiten duenarentzat baldintzarik onenak lortzeko borrokatu beharko dugu, ez jendea zaintzari usteko. Bestalde, prostituzioan diardutenei entzun behar zaiela esaten da maiz, baina gehien entzuten diren ahotsak haren aldekoak dira eta aukera librearen mantra neoliberala errepikatuz esaten dizute jardun boteretzaile bat dela aukera. Horretara bultzatzen duten baldintza materialen abstrakzio erabatekoa eginez. Kontuan hartzekoa da prostituzioa erregularizatu den herrialdeetan estatu proxenetek etekina ateratzen diola jardun hori zergapetuz eta beraz, ez da pentsatzekoa ahalegin handirik egingo duenik pobreziaren feminizioari aurre egiteko. Horixe denean diru iturri bihurtu duen prostituzio industriaren lehengai nagusia. Azkenik, galdera bat egin behar diogu geure buruari. Benetan uste dugu gizonek emakumeen gorputza eskuratzeko duten eskubidea naturalizatu, legitimatu eta betikotzeak gizarte berdintzale bat lortzen lagunduko digula, putazaleek gero eta gehiago eta gero eta gaztegoak emakumeok objektu sexualtzat gauzkatzen gizarte bat indartu beharrean, Arratsalde. Nik Zigorretxe burua Urbizuren testoa irakurri behar dut. Etxerako lanak bestei jartzen. Aurreko batean, EAeko hizkuntza politikako sailburu ordearen txio bat ikusi nuen. Iragarriz 2020an egingo dela entitateetan hizkuntza ohituren aldaketa eragiteko euskaraldia ekimena. Sailburu ordea etxerako lanak bestei jartzen ari zitzaien inguruabar horretan. Euskara erabiltzeko eta garatzeko oztopoen erakusle diren hainbat gertakizun izan ziren.
Euskara hizkuntza ofiziala izanik, bere normalizazioa bultzatzeko arau eta plan urtetsuak dituen lurraldean. Gogoan izango dezuenez, Eneka Alvarez Donostiarrak izuna jaso du, ertzainari euskaraz egiteagaitik. Herritar batek azaldu zuen ere, Astigarragako pediatra elebakar erdaldunak esan ziola. Pues si tu hija no me entiende, tenemos un problema. Bide beretik, erizain gazte batek, kontatu zuen esan ziola duela 35 urtetik, Osakidetzako langile den erizaintzako gain begiraleak. Si me dicen mi nombre en euskériko, ni lo entiendo. Egun horietan ere, Eusko Legebiltzarrean ez zioten utzi EH Bildu taldeari lege proposamen bat tramitatzen euskaraz idatzeta egoteagatik. Batera duela 2 urte eskas onartutako udal legeak agindu arren udalarrien hizkuntza egoeran eragin dezaketen planen eta egitasmoen eragin linguistikoa aztertzea. Jaurlaritzako lurralde antolamenduko sailak muzin egin zion. Tira, jarrainezake, baina sakonako aztertu nahi duenak irakur dezake bat. Soziolinguistika aldizkariaren 109 alearen berriki argitaratu dudan artikulua. EAEko administrazioa euskalduntzeko sistemaren balantze bat. Aipatutako horiek akatsak direla esango du inork. Nire ustez politika baten erakusle dira. Nahiaren eta ezinaren politika, errekurtso adietsua erabili nezake politika hori azaltzeko. Baina Daniel Escribanoren La diglosia en morta, Visca la diglosia, sobre la ideología lingüística del nacionalisme basque conservador, 2017 artikuluak beste ikuspegi zorrotzago bat eman dit. Horren arabera, EAG-ren mendeko erakunde erabaki dute diglosiaren fenomenoa hizkuntza ordezkapenaren fase gisa eta beraz fenomeno txartzat azaldu ordez bere egitea euskararentzat bileagarri gisa. Goitik bera ukatzen du adituak hori horrela izan daitekenik eta argitzen du diglosia positibo hori baliabide diskurtsibo eta sasi zientifiko gisa baliatzen duela EAG zilegitza aurkeztu edota estaltzeko euskararen berreskurapenerako benetan beharko litzakeen politika egiteari uko egin ezina. Merezi du irakurtzeak, bereziki gomendatzen diot EAEko hizkuntza politikako sailburu ordeari. Eskerrik asko. Orduan, artikulua guk ere plan bat behar dugu deitzen da eta Gotzon Barandiaran Arteaga idazlearena da. Jon Lopategik plan bat zuela nabarmendu zigun Unai Iturriagak haren heriotzaren biharamunean.
Laburregi esatera, galzorian zatekeen bertsolaritzaren berpizkundia erdiesteko gako estrategikoa transmisioa zela ondorioztatu eta urteak eman zituen ikastetxez ikastetxe, bertso eskolaz bertso eskola, plazaz plaza. Transmisioa, sormena eta ezagutza txirikordatuz landu zuen, bertsoak ikasarazi eta eginaraziz. Alaxe alegindu zen, nekagaitz, bere plana gauzatu asmoz eta lortu zuen, bistan denez, gaur egun bertsolaritza baita euskal kulturaren epizentroa, gaur egungo bertsolariak, idazleak, kantariak, gidoilariak, dantzariak, artista plastikoak, aktoreak eta intelektualak baitira. Jonek zuen plana etzen bere soilik, baina gerora, batez ere elkarte gisa artikulatutakoan, Euskal Herri osoko bertsolari eta bertsozaleok eztabaidatu, adostu eta gauzatu dugun planak, lopategiren ibileretan du hastapenetako bat. Nahiko zukeen Saok, nahiko zukeen Jose Aristimuño Aitzolek, nahiko zuketen Eusko Gogoakoek, nahiko zukeen Txilardegik, nahiko zuketen Ezdok Amairukoek. Ertzainak taldearen izen bereko lehen diskoak 35 urte bete dituenaren karietara Josu Zabalari irakurri berri diogu, orduan musikak gizartean eragin handia zuela eta gaur egun balioa galdu duela, besteak beste musika egun eskuraegi dagoelako eta eskuraegi ez eze persekutatu ere egiten gaituelako bakean ez usteraino. Irantzulekuek, ostera, artea jendearen eskura egoitea nahiko lukeela erantzun zion Miel A. Elustondori astekari honetan bertan. Ez alda apasionantea? Ez, antza. Edo bai, Katalosen zein aldetik begiratzen dugun. Arteak ireki plataformaren salaketarekin bat eginez, berriz ekarriko dugu eztabaidaren plazara euskal sortzaileon gabezia handienetakoa gure lanak erakusteko plaza falta dela. Espazioak izan baditugu, Berbarako kulturetxean dana, baina berauetan edo sano gutxi programatzen da, edo programatzen denaren gehiengoa kanpoko ekoizpena da. Ondorioetako bat da, Euskaldunak ez duela behar beste espazio, euskaraz eta kulturaren abarora sozializatzeko. Errenari bidean oztopo gehiago jartze aldera, orain zu jakin dugu EAEko jaurlaritzak Euskal Herri osoko sortzaile eta kulturgileei eragingo lieken dekretua inposatu nahi digula, taberna eta lokal txikietako kultur eskaintzak hilean bakarrera mugatuz. Euskal kulturgintzaren erronkak zein diren antzik ere ez duen enegarren politikari profesionalaren jakinduriari esker. Ad eternum, kulturgileok guk ere plan bat beharko dugu ba.
zuzea. Venga, zuzea, saltatu du, esaiozu. Eman duzu izena? Baina, izena eman duzu... Nere burua aurkeztuko dut orduan? Kaixo, arratsaldeon, ni Nagore Irazustabarrena naiz, eta argian duela 13 bat urte denboraren makina saila idazten dut, eta nere orrialde hori edo aurkezteko eskatu didate, eta nik testutxo bat idatzi eta hori irakurriko dut. Filadelfia, Amerikako Estatu Batuak. 1752ko ekainaren 5. Gaurko egunez, duela 267 urte, Benjamin Franklinek metalezko egitura zuen kometa bati zetazko ari bat lotu zion. Eta ariaren amaieran giltza bat jarri zuen. Eta kometa izatu zuen egun hartan, ekaitza zela aprobetxatuta. Tximista batek kometa jo zuenean, giltza elektrizitatez kargatu zen, eta hala, tximistak elektrikoa zirela egiaztatu zuen. Aurkikuntza handia garrantzitsua izan zen, eta eragina izan zuen alor askotan. Baita pentsakeran edo sinesmenetan ere. Mende luzez tximiste jatorrik jainkotiarra zutela uste izan zen, eta horrek frogatu zuen ezetz. Eta argiarekin ere antzera gertatu zen. Ze jatorri zerutiarra izan zuen argiak, eta 1980an, ero kuadrilla batek lurrera ekarri zuen, zeruko argiark, tximistark lurra jo zuen urte hartan. Horrek ez du esan nahi lur jota utzi zutenik. Tximistak norbait jotzeko probabilitateak oso txikiak omen dira. 3 milioitik bat gutxi gora bera. Nik argian idazteko probabilitateak ez ziren asko handiagoak. Argiaren tximistak duela 22 urte jo ninduen, ustekabean. 1987ko ekainaren amaieran izan zen, San Pedroko festak ziren Lasarten, eta ni aekako txosnan txanda egiten ari nintzen. Argiako 2 kide hurbildu ziren barrara, penak itotzeko asmoz edo, ze orduan ekaitza ari zuen argian. Urrengo zenbakia ez ateratzeko arriskuan zen, laguntza behar zuten. Funtsean,
lau hitz juntatu eta esaldi erdi koherente batzuk osatzeko gai zen edonork balio zuen. Eta horrela hasi nintzen argian idazten, aukerak eta prozesu zorrotz eta estu hori gaindituta. Sua itzaltzen laguntzera azaldu eta ia 10 urtez geratu nintzen argian. Eta handik 10 bat urtera, kanpora joatea eta argia uztea erabaki nuen. Eta komatxoak erabili ditut, ze 13 urte pasa dira eta oraindik ez dira libratu nitaz. Orduan, argia uztea edo erabaki nuenean, denboraren makina egitea proposatu zidaten. Orrialde bat oparitu zidaten astero, nik jakinminez, zaletasunez, biltzen ditudanak zuekin, irakurlekin partekatzeko. Orrialde kutxun horretan, kutxuna orain, gaur goizean, artikula bukatzen ari nintzenean, beti bezala berandu azkeneko momentuan, ez nuen hainbeste maite, baina oro har bai. Nioen bezala, orrialde kutxun honetan, ez ditut historiaren oinarrizko prozesu konplexuak esplikatzen. Ez ditut inoiz esangabekoak azaleratzen. Ez dut ekarpen berritzailerik egiten. Xehetasunak, anekdotak, bitxikeriak, ñabardurak dira idazten ditudanak. Baina batzuetan, tximista batek dena aldatzen du. Eta gerra luze batek ezertxo ere ez. Eta beste batzuetan, biltzen ditudan kontu txiki horiek ez dute ia eraginik izaten, ez dute irautzarik ekarri, ez dute irakurketa sakonik, baina iraganaren parte dira berdin. Eta niretzat behintzat, plazerra izan da beti, ezertarako balioen ez duten gauza txiki horiek jakitea, egitea, eta plazerra da, astero, argian denboraren makina idaztea. Plazerra eta ohorea, eta privilegioa. Hemen egotea bezala. Nik idatzitako ale batzuk aukeratu izana bezala. Horregatik, eskerrik asko argiari, Akelarre elkarteari eta hemen zaudeten guztioi. Bukatzeko ohar bat. Aurkezpentxo honetan zer esan behar nuen galdetzean, literalki hauxe esan zidaten. Bakoitzak lana nola egiten duen azaltzea da gakoa. Zer gauza kontuan hartzen dituen edo zertan saiatzen den. Honezkero konturatuko zineten ez dudala horrelakorik azaldu, ez didala galdera horiei erantzun. Eta hori da argiak beti eman didalako nahi nuena esateko eta nahi nuena idazteko askatasuna. Eta horixe egin dut, hemen nahi nuena esan. Eta horregatik ere, eskerrik asko eta barkatu. Nik justuki Nagoreren artikulu bat irakurriko dut. Errebotearen itzal estu eta luzea. Amasa, Bilabona, Gipuzkoa, 1870ko hamarkada. Herriko plaza, 45-50 metro inguru luze zen orduan, eta beraz, ezen nahikoa errebotean aritzeko. Herritarrek plaza handitzeko eskatu zuten. Gerra karlistetan erretako 2 etxe bota eta 70 metro inguruko plaza eraberritu zuten. Berez, arrazoi nagusia zen azoka egunetan ez egola lekurik nahi beste ganadu sartzeko. Baina bide batez, errebotean, luzeko pilota jokoan, jarduteko aukera emango zuen handik aurrera gune berrituak. Ia mende eta erdi geroago, errebote plaza eraberritzeko lanak oraintxe amaitu dituzte. Errebotea pilota jokorik zaharrenetakoa da, frontisa erabiltzen duten aldaerak baino zaharragoa da bere jatorria. Baina gainerako modalitateak askoz ere zabalduagoak daude egun. Joko eremu hain luzea behar izateak eragindu hori besteak beste. Ipar Euskal Herrian errebote plaza gehiago daude, baina hegoaldean oso gutxi dira. Eta gainera, jokoaren arauak ez dira bapatean ulertzekoak, eta hortaz, denbora behar da errebotea barneratzeko eta gozatzeko. Eta hala ere, Bilabonako plazak eutsi egin dio kirol jardun horri. Plazaren luzerak ez ezik, Teodoro Hernandorenak ere izan zuen zerikusia horretan.
odontologo, politikari eta kulturgile zizurkildarrak arlo askotan egin zuen lan. Dantza eta mendizale taldeak sortu zituen, nekazari sindikatu bat ere bai. Euskarazko kazetaritza bultzatu zuen Euskal Herriko lehenengo bertsolari txapelketako antolatzaileetako bat izan zen. Xabier Lasak 2008an argitaratutako biografia mardulean jasotzen dira Hernandorenak egindako guztiak. Baina jardunik kutunetakoa izan zuen beti errebotea, bere ustez euskaltasunerako bidea baitzen. 1992an errebote jokoaren lehen araudia idatzi eta argitaratu zuen euskara erraz eta didaktikoan. Besteak beste, errebotean kintzeka eta jokoka kontatzen dela jaso zuen. 15, 30, 40 eta jokoa. Luzeko pilota joko gehienetan bezala, alegia tenisean bezala. Edo alderantziz esan beharko genuke tenisean errebotean bezala kontatzen dituztela puntuak, tenisa sortu baino lehen ere Euskal Herrian kintzeka kontatzen baitzen. Teoriaz gain, praktikan ere sustatu zuen Hernandorenak errebotea. 1930an Bilabonako eta Asparneko pilotarien arteko errebote partida antolatu zuen plaza horretan. Orduz geroztik urtero, herriko festetan antolatzen da neurketa eta datorren San Inazio egunean 80 aldiz jokatuko dute bi herrien arteko norgehiagoka errebote plaza berrituan. Nik ere Nagorek idatzitako artikulu batekin jarraituko dut. Aberatsak beti aberats. Florentzia 1927 14. mendeko krisi ekonomiko eta demografikoaren ondoren hiria berpizten ari zen. Burgesia gora egitearekin bat eta haien mezenasgoari esker. Florentzia errezenamentuaren abia izan zen. Eta arteaz gain ekonomia ere loratu zen, nagusiki artilearen merkataritzari esker. Horretan jarduten zuen une horretan agintean zegoen Albizi familiak. Baina ordurako medizitarrek beren garroak zabalduak zituzten. Cosimo Zaharraren eskutik 1389-1464 handik urte gutxira Medizi familiak hiriko agintea lortuko zuen, eta ez zuen 3 mende luzez askatuko. Zehazki urte horretan, 1827an hirian errolda bat osatu zuten zerga bilketarako, eta bertan xe jaso zituzten herritarren ondasun eta diru sarrerak. Duela urte batzuk, zergadunen datu horiek digitalizatu eta online jarri zituzten. Aukera hori baliatuz, Guglielmo Barone eta Sauro Mossetik italiar ekonomistek 15. mendeko datuok 2011koekin alderatu dituzte. 800 abizenekin lotutako diru sarrerak aztertu eta egungo Florentzian gehien irabazten duten 5 izenen zerrenda osatu zuten. Besteak beste, gero. 1927ko erroldan 5 abizen horien sarrerei, ondasunei eta lanbidei buruzko informazioa bilatu zuten. Eta emaitza argigarria da. Zerrendako 5 abizenetatik 4, lehenengo 4ak, batez bestekotik gora zeuden. 1927an diru sarrerei dagokienez. Ta horietatik 3, 10 aberatsanen artean. Eta zein dira abizen horiek? Ikerlanean A, B, C, D eta E letraz izendatu dituzte, pribatutasuna medio. Alegia, 600 urtetan hainbat setio, Napoleonen kanpaina, Mussoliniren diktadura eta bi mundu gerra igarota, ezer gutxi aldatu dela ondasunen banaketan. Baina Barone eta Mossetik diote beren ikerketaren emaitza ezin dela orokortu.
1986an Gary Becker eta Nickel Thomas ekonomistek zera zioten, Human Capital and the Reset Fall of Families liburuan. Arbasoek bildutako ondasun gehienak, onerako eta txarrerako, 3 belaunalditan deuseztatzen dira. Horren arabera, Florentzian gertatutakoa salbuespena litzateke. Baina duela urte batzuk, Gregory Clark eta Neil Cumminsek antzeko ikerketa egin zuten Inglaterran. Surnames and Social Mobility in English 1970-2012 eta 8 mendetan, 28 belaunalditan, eliteko familia gehienak beren estatusari eutsi ziotela erakutsi. Clarkek 8 herrialde erantziko zituen beste lan batean. Tesson Also Rises 2014, Suezia, Amerikako Estatu Batuak, India, Taiwan, Japonia, Korea, Txile eta Txina. Guztietan ondorio bera atera zuen, iraganeko aberatsak gaur ere aberas direla. Arratsaldeon. Afrikar emakume gerrariak Oscar sarietan. Dahomey erresuma, egungo Benin, 1724. Emakumez osatutako ejertzitoak ailadaren aurkako gerran parte hartu zuen. Handik 3 urtera, Kuida erresumako Sabi hiriburuaren konkistan ere jardun zuten Mino, gure amak, fon hizkuntzan, izeneko gerrariek. Handik aurrera, emakumeek batalioi iraunkorra osatu zuten eta 6.000 kidera iritsi ziren. Dahomey erresumako jorubek inguruko herriekin gerran jardun zuten luzaroan, eta esklaboen salerosketak herrialdeari ekarritako oparotasun ekonomikoari eusteko gainbera demografikoari aurre egin behar zioten. A.E. Wilmot, merkatari ingelesak, esaterako, Abomey hiriburuko kaleetan gizonezkoen eta emakumezkoen arteko desproportzioa oso nabarmena zela jaso zuen. Horren bestez, Agatja erregeak, 1708-1752, bere aita Jobejat sortutako elefante eiztari emakumen taldea, Beto, guardia personal gisa erabiltzen asisten lehenik, eta borrokarako trebatu eta erabiliko zituen gero. Gerrariak nerabezaroan errekrutatzen zituzten eta trebatze prozesu gogorra izaten zuten. Lantzak, aiztoak, mazoak, ezpatak eta suzko arma europar batzuk erabiltzen ikasten zuten, baita gorputzez gorputzeko borrokan ere. Eta borrero lanetan ere gaztetatik jarduten zuten, heriotzara ohitzeko eta errukia uxatzeko. Ordainetan privilegio asko zituzten, errege jauregian bizi ziren eta nahi adina alkohol, tabako eta esklabo omen zituzten eskura. R. Barton esploratzaileak 1860an idatzi zuenez. Minuen kopurua eta ospea handituz joan zen aldameneko herriekin borrokan. Baina kolonizatzaile Europarren aurka hasi zirenean, zehazki Frantziarren aurka, teknologiak gainditu zituen. Zenbait militar Frantziarren arabera, suzko arma gutxi eta zaharkituak zituzten, eta ez zituzten zuzen erabiltzen. Minuen adorea eta gorputzez gorputzeko borrokan zuten nagusitasunan nabarmendu zuten arerioek, baina hori ez zen nahikoa izan.
1882an, Frantziarren aurkako gudu batera, 934 mino bidali zituzten. Soilik 17 atera ziren bizirik. Mendea amaitu baino lehen, Afrikako ia azkeneko erresuma independentea Frantziako kolonia bihurtu zen. Datorren astelenean banatuko diren Oscar sarietan, Black Panther filmak 6 nominazio ditu. Eta lehen aldia da, superheroien pelikula bat film onenaren saria jasotzeko hautagai dela. Fikziozko Wakanda erresumako Dora Milaje emakumezko gerrariak dira, besteak beste, filmeko protagonistak. Fantasiaz eta akzio zinez gaitzez betetako filmak, hortaz, badu iturri erreal historikoa. Dahomeiko minuetan oinarrituta daude, Aio, Okoie, Xolixua eta filmeko gainerako emakume gerrariak. Al-Andaluzeko emir eta kalifa baskoiak. Milagro Nafarroa 803 Kordobako emir Muhammad lehengoa Abdarramanen erasoaldi batean, gartzea eneko ez Iruñeko bigarren erregearen seme Horti eta Biloba honeka atzeman zituzten, eta Andaluzeko hiriburura eraman. 20 urtez, bahituta izan ondoren itzuliko ziren Iruñera. Horti lehenengoa, gartzez errege izendatuko zuten aita hilzenean, eta honeka azeari Antxo Larrangoa lehengusuarekin eskonduko zen bigarrenez. Baina ez zituzten giltzapean gatibu izan. Errege leinuari zegozkion erandiak izan zituzten Kordobako gortean eta emirerriko agintariarekin harreman adeitzu eta estuak izan zituzten. Batez ere honekak, emirraren seme eta oinordeko Andalaharrekin eskondu baitzen lehenengo aldiz. Baina ez zen emirraren familian odol Baskonia sartze lehena izan. Bete ere, Innaian, Aldudri eta garaiko beste kronikari batzuen arabera, Aldalajren ama ere baskoia zen. Honeka eta Aldalaj lehenak 3 seme alaba izan zituzten. Muhammad bigarrena semea izango zen urrengo emirra eta hark ere emakume baskoia hartuko zuen emaztetzat, Musna. Muhammad eta Musnarren seme Aldarraman hirugarrenak bere burua kalifa izendatu zuen eta Kordoba Mendabaldeko kaliferriaren hiriburu bihurtu. Bilakaera hura justifikatzeko, Omeiatarren oinordeko zela agurdiatu zuen. Mahomaren oinordeko beraz. Baina Baskoien seme Biloba eta Birbiloba izaki, Baskoietik gehiago zuen arabiarretik baino. Inayanek jaso zuenek, Andaluzeko lehen kalifa ilegorria zen, azal zurikoa eta begi urdina, eta ilea jenaz tindatzen omen zuen itxura arabiarragoa izateko. Eta hala ere Marian Baskoiarekin eskondu zen. Haien seme Alaken bigarrenak ere Zub izeneko esklabo Baskoia hartu zuen haremean. Atal honetan bertan jaso genuenez, argia
2008 zenbakia, Zubek Hizam kalifaren ama izateaz gain, benetako botere politikoa lortu zuen. Hasieran Almanzorrekin batera eta ondoren haren aurka jardunez. Almanzorren seme Aldarramanek ez zuen lortuko kalifa tituluari eustea. 1909 urtean hil baitzuten. Kaliferria Taifen erresumetan zatituko zen orduan, baina ezetz asmatu Aldarramanen ama Adda nongoa zen, Baskoia jakina. Gartzea Sánchez bigarrena Ikaratia Iruñeko erregaren arreba zen, Antxo nagusiaren izeba beraz, eta sorterrian Urraka esaten zioten. Auto elektrikoaren etzaiak. Aberdeen, Eskozia, 1827 urtean, Robert Davison kimikariak lehen auto elektrikotzat jotzen dena asmatu zuen. Lehenago egin ziren saiakera osatuz. Anjoz geldik Hungariarrak esateko motor elektriko bat osatu eta eskala txikiko auto bati jarri zion 1828an. 1851an Davisonek prototipoa hobetu zuen, 6 kilometro ordua abiadura eta 2,4 kilometroko autonomia zuen autoa aurkeztu zuen. Ezaugarri horiek oso mugatuak ziren autoaren erabilera zabaltzeko. Hala ere, Glasgow eta Edinburgheko trenbideko langileek mehatxutzak jo zuten berrikuntza hura eta helbigailua suntsitu zuten. 1859an Gaston Plante fizikari frantziarrak berriz kargatzeko bateria asmatu zuen, eta beste frantziar batek, Camille Alphonse Faurek, asko handitu zuen bateria horien ahalmena 1881an. Hori guztiari esker, 1888an Andreas Flockenek diseinatutako autoaren ekoizpen industriala abiatu zen. Mendea amaitu baino lehen, taxi elektriko konpainia sortu ziren Londres, Paris, Berlin eta New Yorken. Beste abantaila askoren artean, auto elektrikoek zaldi orgek hartzen zuten tokiaren erdia soilik behar zuten, eta orga gidari taxi berrien aurkako kanpaina zitala abiatu zuten Londresen London Electric Cab Company desagerrazteraino. Partikularren merkatuan autoelektrikoen arerio sotilago batekin egin zuten topo. Sexismoa, garbiagoak, gidatzen errazagoak, isilagoak, distantzia laburretarako egokiagoak zirenez. Publizitatea nagusiki emakumeak izan zituen jomuga, baina erosle gehienak gizonezkoak ziren eta gutxik egin zuten neskentzako autoaren aldeko autua. Auto elektrikoen etxairik handiena petrolioa izan da. Petrolio erreserba handiak aurkituta erregaiaren prezioak nabarmen egin zuen behera. 1908an Henry Fordek Ford T modeloa merkaturatu zuen autoelektrikoen
erdi prezioan, eta auto elektrikoarenak egin zuen. Juan Ignacio Pérez Iglesias, Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifiko Katedraren ardunaren aburuz, agian denboraz kanpo sortu zirelako egin zuten porrok autoelektrikoek. Baina petrolo konpainien aurka balda garaionik, askorentzat hauxe da autoriek bultzatzeko garai egokia. Jonathan Lesser, energia aditua dionez, ordea, ez da egorpenak murrizteko irtebidea, elektrizitate goizpena handitzea eskatzen duelako. Autoelektrikoak alabikiak baino ez direla eta irtenbidea mugikortasun eredua goitik bera aldatzea dela esan nahi zuen horrekin, pentsatzekoa da ezetz. Manhattan Instituteko aholkularia baita Lesser. Eta ezetz asmatu non dagoen erakunde horren atzean. Exxon Petrolio enpresa ahal guztiduna. Zuri. Mila bederatziehun eta hirurogeita hamazazpigarrenean, martxoaren 13an, argian, norbaitek idatzi zuen artikulu bat, borrokalari kalera, eta orain berrikitan Koldo Izagirrek egin dio iruzkin bat portada horri. Hala dio, beraz, mila bederatziehun eta hirurogeita hamazazpiko martxoaren 13a. Aurreko batean, gure ekonomatu txikitxora hurbildu nintzenean, bazekitela, esan zidan kaiolari batek, bazekitela jaleoa izango zutela gaur ate nagusiaren aurrean. Ez zutela inolako jaleorik edukiko esan nioan, Guardia Zibilek etzietelako arrimatzen utziko, errepidetik ari beharko zutela buila pixka bat ateratzen. Eta alaxe gertatu duk zorionez, tirorik bat ere gabe. Altabuzekoa ez diagu ondo entzun gure patiotik, xerra prejitzen ari balira bezalako zarata ateratzen zian, seguru ez dutela konprobatu munizioa ondo zeukan. Horretarako, sindikalistak izaten zarete honenak, zuek pila berriak ipintzen dizkiezue beti altobozei manifestaziora ateratzen zaretenean. Gero, betiko oiuak, presoak, amnistia eta Telesforo Monzonen kantua. Kalera, kalera, borrokalari, kalera. Ire indarraren beharra diagu, gure indarrarekin batera. Zain dago ama, zain aita, zain Andreta lagunak. Amaitu dutenean, Eusko Gudaria kantatu diagu guk ere, 3. patioko gizonezkoek bezala. Orain, kartzelaren albo batera etorriko dituk manifestariak beren pankartekin. Poligono industrialean zehar, semeek, anaiek eta senarrek hagen artetik egiten dizkieten diosalak ikusteko. Ezetasun handia zaok patio honetan, barruranoak. Gure ziegetatik etzagok inor ikusterik, mendipuska batzuk besterik ez. Dena duk benetako borrokalarientzat. Ziegarik onenak, ekonomatu ornituak, senideak, kantuak, amnistia oraindik ere luzatu litekenez, bisitan etorriko baintz, poza handia.
Koldo Izagirreren testu bat irakurriko dut. 1982ko abenduaren 12. Jasan ezina da mundu hau, utikan, etorkizuna, norberaren plazera lehenik. Heroinak kontrakar handiak sortu zituen gizartean eta norbanakoaren barruan 80ko urteetan. Mendebalde mailako arazoa izan zen, Hego Euskal Herrian estatuarekin geneukan gatazka moldeak ezaugarri bereziz bertakotua. Hainbat kausatan solidarioa izaten zekien herritarra epaiketa moralera lerroratu zen. Heroinomano, drogata, eskoria, jonki, ohartu orduko apurtzaile nihilistaura adikto bihurtua zen. Gizartea ukatzetik eta individualtasuna kantatzetik marginatuen multzera igaro zen. Gizartearenak baino are lege gogorrago, zorrotzago eta ankerragoekin. No future haiek bestelako pintaketek estali zituzten, gameluak kanpora, auzoan drogarik ez. Ikuspuntu moralari nork esan poliziaren presentzia eta arreta mediatikoa eskatzen zuten aldarriak batu zitzaizkion, irtenbide bila. Ezker Abertzaleak, parlamentua zateko indar politiko nagusiak alor bakarreko arazo gisa tratatu zuen. Droga, gazteria borrokalaria suntsitzeko arma bat da. Heroinazalea erosle izatetik ingurua kutsatzen duen saltzaile izatera heldu da, erosten jarraitu ahal izateko. Eta debekatua dagoen produktua saltzeko debekatzaileen onarpena behar duenez, saltzailea salatare bihurtzen da ezinbestean. Usteltzaile, salatari, kolabo, etxai, aldi berean guztiaren azpitik eta legearen gainetik estatuaren indar armatuak negozioa kontrolatzen noizbenkako dekomisoekin eta hurrengo urtealdietako kokaina bideratuko zuen hornidura sare beldurgarriarekin. Heroina arazo sozial handia izan zen, eta inorketzuen gisa horretan hartu. Trafikoari ezikusi eginiko estatuak xiringak ukatzen zizkien heroinazale gaixotuei, baina ez dauka bere burua erruduntzat. Eta ez du inoiz aitortu gatazkaren biktimatzat. Gizarteak ere ez egia esan. Nik ere Koldo Izagirren testu bat irakurriko izet. Lazkao txiki, seriotasuna muinean. 1981ko irailaren 29. Pop jokaren izahak baino sagiago ugeratzen da mikrora, baina ezin du deus esan. Eskatzen zaionari bertsoz erantzun behar dio. Kaixo egunon ere alase. Nekatuan nago edo adio urrengo arte berdin. Kantuan beti, utxik egin gabe neugian eta puntuan. Zenbateraino identifikatzen ote da ematen dizkioten jolekin, izan ote du sekula zinez bota nahi lukeena botatzeko aukerarik, isil zaitez eta kanta ezazu agintzen diogu, gauza urguna zaigu bertsolariaren gogoa. Ez badago entzulego euskalunik, ez dago zer eginik. Agian, ulertzen ez diogula ari zaigu esaten. Ez da kontzeptu biurriak darabiltzalako, izan liteke ordea ez dugulako sentimenik sinesten. Baina funtsean, interesatzen oten zaigu bere hitza. Kaletik basegira ekarri behar omen dute orain euskera. Lehen ere, ez zien inor galerazi. Frankoren atxakia egiten dute denek, eta gu kalera joaten ginanean, kasero edo peio deitzen ziguten. Orain, beraiek irakatsi behar omen digute. Inork ez zuen euskara kaletik basegira eraman nahi izan. Baina kalearen historia linguistikoaren puska bat bildu zuen Lazkao txikik desmasia hogetan. Bizipenak beroan jasotzen ahal dituelako da hogen lan edera elkarrizketa kazetaritzan. Erdaldunak euskararen jabe egin zireneko adibidez. Koldo Izagirre. Bueno, niri Jakoba Errekondoren testu egokitu zait. Bambutza, oholtza. Joan zen otsaila, agur neguari eta ongietorri udalenari, bedatzeari edo belartzeari. Polita belartzea,
baina hurrengo baterako utziko diot bide horri. Egurretik tira nahi dut oraindik. Lehengo batean, Arantzazuko fatxada txarraren historia zekarren berriak eta aspaldi ikusi gabeko imaginak berritu. Bi argazki. Baga, Oteizaren apostoluak bide bazterrean botata egon zirenekoa. Eta biga, landutako arrimo korroriek fatxadan ezartzeko lanak. Oteizaren utsunearen zulo beltzean ez nahi sartuko, mutu geratu beharko nuke eta. Aldemenekoak eman zidan atentzioa, aldamioak. Zurezko aldamioa zen. Oholari hiltzatuz jasotako aldamioa. Horrexegatik esango zaio oholtza. Tokitan daude gaur egun ikusten ditugun kliki-klaka batean kendu eta jartzeko metalezko egitura horiek. Argazkian ez nuen zura ezagutzen eta aurreneko gauza Atxona Jesus Mariri galdetzea. Zer egurrekin egiten ziren garai bateko aldamioak? Ez alferrik zerraria izana da. Bere iritziz, Arantzazukoa bezalako aldamio gutxi egin izan da hemen. Gehienetan, etxearen hormak altxa eta ondoren, barrukoa solairuz solairu osatzeko astoen gaineko aldamio mugikorrak erabili izan dira. Kanpoko horman konponketaren bat edo egin behar izan ezkero, teilatu egaletik sokabidez gora eta bera eragiten zitzaien aldamio zintzilikarioak erabiltzen ziren. Astoen gainekoak bezala, gora berako horietan erabiltzen ziren oholak insignis pinuzkoak omen ziren. Pinus radiata. Zazpikoak. 7 zentimetroko lodierakoak. Alegia. Nire ustez, fatxadatako oholtza handi bakan horiek ere pinuzkoak izango dira. Asia aldean, aldamioak beste landare batekin egiteko ohitura handia da. Gaur egun ere, 40 gora solairuko etxe horratzak egiteko bambuzko aldamioak eraikitzen dira. Ikaragarrizko artea dute horretan. Ikaragarrizko artea dute horretan aritzen diren zurginek. Ikasketa bereziak egin behar izaten dituzte, eta lodi kobratzen omen dute. Diotenez, altzairuzko aldamioak zurrunegiak dira eta hausten errazak. Txinatar atxotitz batek hala dio, biguina delako mingaina ematen du. Hortza zurruna da eta hautsi egiten da. Bambuak bere malgutasunari esker alde ederrean eusten omen dio haizete baten edo lurrikara baten erasoari. Bestalde, eraikuntzari eman nahi zaion formara erraz egokitzen da, eta denbora erdian eraikitzen dute. Arazo nagusia iraupena da, 3 urte. Geurean ere, pardatarako edo makiletarako mozten diren kainaberak, arundo donas eta bambuek, Philostachys spp, antzeko iraupena dute. Hori bai, otsaileko ilgoran mozten dira, eta joan berri dena bezala etorriko da bai beste otsailik. Txaldeon, nik beraz Jakoba Errekondoren artikulu bat irakurriko dut, 2019ko otsailaren 24koa. Galileoloak upel borobildua. Zeugen mojo upel enpresak sortu du esfera formako upela. Galileoloak izena eman dio. Galileo mundua borobildu zuenagatik eta oak inglesez aritza delako. 1500 litro hartzen ditu. Zurago hojak, irankojak, tentsio eta indar handiak jasan behar izango dituztenak, hilbera hauetan botako dira, nioen lehengoan. Deskuiduan, horrelako zuren bat eskuratzeko zuaitzen bat moztekotan bazara, otsaileko hilbera hilabetearekin amaituko da, eta agun horiesek dituzu honenak, 21, 22 eta 23. Ustekabean agapatu eta ezin moldatu bazara, urteko egunik onenak joan zaizkizu. Dena dela, toki hotzetan, berandu mugitzen diren zuaitzak martxoko hilbeeran bota daitezke.
16tik 28ko eguerdira arte, alegia. Orduan ere, egunik onenak 21, 22 eta 23 izango dira. Hala eta guztiz ere, zuhaitza nirea balitz, urrengo negura arte bakean utziko nuke. Behin martxoa jaten hasita, izerdia mugitua izatearen arriskua handia baita. Haritza, kerkus, robur, neguan bota hoi dugunetako bat da. Gure kulturan, eraikuntzan garrantzia handia izan du, baina baita ontzigintzan ere. Ontzietan, bai urgazi eta gezetara ateratzen diren ontzietan, baita beste edo likido batzuk barruan jasotzen dituztenean ere. Udazkenean, sagar edo mahats muztioz betetako ontzietan, mama gozoa ontzen ari da. Barrikote, barrika, bukoi eta upeletan ere aritzak du sona. Orain, eraisten den aritzak. Aritz horren enborkiz egindako ontziak edariari erantziko dion sainetean bi eragin sumatuko dira. Zuhaitz biziaren genetika eta bizi baldintzak batetik, eta akabatu ondorengo lagintzak bestetik. Material onena eskuratuta, bizitoki zuen lurretik ilegi izango duen upategira egingo duen bideak zeresan handia izango du. Noiz epaitu eta lepoa moztuta akabatu, garraioa, nola zerratu enborra, nola lehortu eta nola borobildu ontzia, barrika ala upela, ala geurean jakintza itzela izango zen upelgintzan duela mende bat arte. Frantzian, aldiz, ikaragarrizko garrantzia du gaur egun ere. Mundu osoan dute sona hango ontziek, baita aristiek ere. Ontzigileak ez dira inor ez batzuk, ez ala jaina. Zeugen Moro enpresa ezaguna, Zeugen Moro enpresa ezaguna da langintza horretan. 1838an sortua. Iaz bere 180. urte urrenerako ardogileak egur eta zur utzi dituen berrikuntza bat aurkeztu du. Etekin borobila ekarriko dion upel borobila. Borobila, esfera formakoa, alegia Galileoak izena eman dio. Galileo mundua borobildu zuen polimataren gatik, eta oak, inglesez, aritza esateko hitzaren gatik. 1500 litro hartzen ditu, eta birakatu daiteke. Esfera da, erresistentzia fisikoak eta inertzia termikoak maksimotzen dituen forma naturalena. 55 milimetroko upolen artean, beirazko leio borobil bat ere jarri diote, ardogintza erraietatik ezagutzeko. Hau irakurtzen duen bateren baten eskuko behatz tikiaren azkazala jokatuko nuke, upol horiek egiteko aritza noiz moztu erabakitzen duenak ilagiaren eta planeten mugimenduen egutegia ondo berea duela. Segitzen dugu, Jakoba Errekondoren testu batekin, hau 2019ko urtarrilaren 20an idatzia. Gero eta gehiago dakigu landaren bizimoduaz, baina makina bat kontuk alde egiten diote gure jakituriari oraindik. Gerokoak. Baina negundoko informazio mordoa eta jakintza itzela gure garunetik urrunda. Azken puntako berria da, landareak perretxikoen bidez sustraira komunikatzen direla, baita airera askatutako gaien bidez ere. Adimentsuak dira eta senditzen dute. Egungo jende asko joango da zulora edo labera horrelako gauzak esaten dituena seko txoratuta dagoen uste sendoarekin. Jaioko aldira berriak. Boladan dago zuhaitzen onurak eskuratzeko horiekin eman hartuak sortzeko joera. Ni zuhaitzak nolakoak diren eta zein egoeratan dauden edo dauzkagun ulertzen ahalegintzen naizen horietakoa naiz. Zuhaitzaren formak, garaierak, itxurak, osasunak, bizitokiak, inguruko landare kuadrilak eta abarrek informazio asko emaiten digute bere bizimoduaz. Hortik abiatuta,
bera ulertzen saiatzen naiz, baita zer etorkizun izan dezaken ere. Eta hori, beltz samarra bada nola hobetu edo oneratu beharko litzateken aburuz aritu. Bide hori guzia osatzen dut. Zuhaitzak niri buruzko antzeko aburua dida batean badakitela jakinik. Izan ere, beti, inolako zalantzarik gabe, beti ni baino azkarragoa da edo zain zuhaitz. Dena delako generokoa izan da ere. Eman hartu hori errazago ulertzen da ereinez, edo landatuz, edo txertatuz, bakoitzak sortzen duen zuhaitzarekin. Egunez egun, etxeko bezala duzun horrekin. Egin ezazu proba, hemendik urte batzuetara hitz egingo dugu. Zenbaitek betiko erlazioa sortzen dute eskuera duten zuhaitz batekin. Diotenez, jendea inguruan izatea, ohituak dauden zuhaitzek errazago ulertzen gaituzte, eta gurekin energia partekatzera prestatuago omen daude. Dagoeneko ez da harritzekoa, zuhaitz handiei besarkatuta dagoen jendea ikustea, edo bere abaroan meditatzen. Gehiago dira hamaiketakoa edo siesta bere sustraien gainean egiten dutenak. Inkontzenteki jasoko dute onura, eta bioa edo hausnarra zuhaizpetan egiten duten aziendak baote dute horren berri. Pakistango huntza jendeak ohiko du hilden etxekoaren gorpua erre eta gero errautsak lur sail batean zabaldu eta bertan zuhaitz bat landatzea. Gero, zuhaitz hura etxekoaren ordezkoa izango da, eta gozo-gozo besarkatuko dute. Zuhaitza lagun egitearen kontu hori edera izango da zalantzarik gabe, baina alde bakarreko eman hartua bihur daiteke. Hau da, zuk zuhaitza maitatu eta berak zu ez. Baina nola ezin diogun bizkarra eman eta alde egin. Ezin behar dute espitze bat bota bakar. Zer dipaketzu. Okerez banez, hola espitze ez. Alegia, azten da kultura. Ulertu dira zue? Alegia, aurkeztu behar dudala eta lau, uste dut. Bai, jarri denei duzu edo xutik egin duzu? Bueno, nahi duzu bezala, basutik. Ez. Ikusita gero, ez, zaude. Gaztea zerarako, diot. Duari gabe, baina badago protokolo bat eta badago kamara bat hor, baina nire gatik ez azaltzearekin oso ondo, bai? Ez, jarri, Mikel, jarri. Ez dakit nudadan zirriborratu dudan papera. Eskerrik asko. Zerren promeratzea joatea. Bueno, buruz hariko naiz. Kaixo berriz ere atxaldeon, eta bai, azkeneko txampan gaudela kulturari dagokionez. Pare bat hitz. Halako egin beharra uste dut agindu didatela, edo nik agindu didala nire buruari, eta bai, ja dudanago. Alegia, kultura dagokionez, kulturaren ardura duena da, Gorka bere zertua eta alboan ditu berak Estitxu Izagirre eta ninen honi. Eta bizpailo hitz, alik eta gehien egiten dugu edo saiatzen geha, beti ere jakintatzen esparru zabala den, eta honen lekukoa edo lagin bada irakurtzea edo irakurtzeko ekarri ditugunak. Algitzira edo ala nahi ez edo ala guztuz, Ipar Euskal Herria ekarri dugu, belaunaldi berria badugu goa bere euskaldean bizitzeko, herrian dinamika sortzeko. Hori dio izenburuak eta uste dut esanguratsua dela. Gure ondorengo lau gazte adin ezberdinetakoak. Itxaro Bordak ere bada aspaldi ari dela edo idazten du artikulu mota hau.
alegia, eta beste batzuk ere badaude zain honetan, eta badaude ere kultura eta disko kritikak, eta, honea bi ekarri ditugu, gizonezkoena biak ere liburuak, eta, horren erakusle. Aldi berean, baliatu nahi dut lehen ilustratzaileak aipatu nahi ditut, kultura sailak eta Itxaro Bordaren artikuluan ageri denez, Ainara Azpiazu, Aspi, bera da ilustratzailea. Eta iritzi zeiretan esan bezala, hemen ere iritzi egilea dira, liburu buruz badaude sozial lagun, aldika, eta musikaren esparruan berriz, bi lagun, bi gizonezko bat, emakumezko bat, eta emakumeak, esango dut izena, Montse Azmendik idazten du musika klasikoari buruz, kontzertu buruz. Orduan, argiaren airea eta soinu eta doinua, roka, blusa eta olakoa balin bada, jakin dezazuen badagoela atal interesgarri bat. Eta, buruz ari izena, burura dezadan eta eskerrik asko. Zuen txanda. Belaunaldi berriak badoa bere Euskaldean bizitzeko, herrian dinamika sortzeko. Ipar Euskal Herriaren egoera soziopolitikoa aztertu dugu Iñaki Etxeleku, Julen Gires eta Kakin Txilibolostekin. Etxeleku Berriako kazetaria da, Txilibolost Media Baskekoa eta Gires Siberoko botza hilatean aritua. Belaunaldien arteko harremanen transmisioaz, militantziaz, kulturaz eta euskararen egoeraz ere mintzatu gara, besteak beste. Hegoaldeari buruzko euren begirada ere eskaini digute. Euskal Elkargoa instituzioa sortu berria da. Egin ezazue iparraldeko egungo egoera soziopolitikoaren azterketa. Azken 10 urteetan gizartea aldatu da soziologikoki, batez ere hazkunde demografikoa dela eta. Biztanleria bikoiztu da, bereziki Lapurdin. Azken 60 urteetan, 150.000 bizilagunetik 300.000 pasagara. Iraganean adineko jendea etortzen zen ona, erretreta hemen pasatzeko. Orain jende gaztea heldu da, lanera, familia osatzera eta hemen finkatzen da. Horrek, hirigintzan eragin izugarria izan du. Asko eraikitzen da, eta uraren, hondakinen eta garraioen kudeaketa areago zaildu du. Gizarte zerbitzuena barne. Horrek guztiak aldaketa soziopolitikoa ekarri du. Euskal mugimendu politikoari dagokionez, azken belaunaldiek Euskal Elkargoaren aldeko apustua egin dute. Mugimendua abertzalearen endekatzea edo apaltzea izan da. Egun, Euskal Elkargoa besterik ez dagoela ematen du. Nik ez nituen departamenduaren eta lurralde elkargoaren aldeko borrokak ezagutu. Azkenean, Frantziako gobernuak egindako proposamena onartu da. Instituzio berriak sail asko ditu. Dena dago eztabaidan eta horrek zalantzak sortzen ditu. Elkargoak hemengo arazoa konpontzeko tresna izan behar du. Hala lanaren arazoa nola biztanleriaren hazkunde azkarrarena biziki kezkagarria. Oroar, gizarteak, abertzaleak bederen, eskatua baino egitura politiko apalagoa eman dute, baina onartua izan da. Nik, alde batetik, ongi atzeman dut Ipar Euskal Herriko herriaren instituzionalizatzea eman delako, politika publiko guztiak Hendaiatik Maulera artean batera landuko direlako. Bainan, aldiz batez, boterearen urruntzea izan da. Zeuden 10 elkargo tipiak batu dira, baina hirigune indartsuenak kostaldean daude. Arazo demografikoa
handia da kostaldean. Populazioaren 80% Lapurdin bizia da. Beraz, boterea areago kontzentratu da kostaldean. Barnealde eta kostaldeko hautetxien arteko borroka berriak sentitzen dira. Diru banaketan funtsean. Zuberoa, Baxenabarre eta Lapurdirekin lehen aldikoz bateratua ikustea berrikuntza da zuberotarrentzat. Ipar Euskal Herria egiten hasi da. Alta, zuberoan denek ez dute begi honez ikusi elgarkoaren sorrera. Errepublikako lurraldetasuna antolatzeko not legearen markoan egiten ari baita. Asko mesfidatzen dira. Hiriguneek elkargoa menpe hartu dezaketelako. Egia da. Barnealdeko hautetxien aldetik badago arrenkura. Elkargoaren aldeko apustu egin dute gehienek, baina batzuk zentralizatzearen beldur dira. Frantziako gobernuaren politikarekin mesfidatzen dira. Herri txipietako zerbitzuak desagertuz joan dira. Eskolak eta postetxeak adibidez. Orain arte tokian tokiko elkargoak ari ziren eta bakoitza usatua zegoen bere lanetan. NOTG legearen espirituan metropolizazioa dago. Bordele, Paris, Lyon edo Tolosan garatu da. Eta eskema bera aplikatzen ari da hemen. Aritzeko molde horrek are teknokratikoagoa bihurtu dezake politika. Baiona Angelu Miarritze hiriguneko hautetxiak hirien arteko kudeaketan usatua daude lehendik ere. Eta horrek boterea kostaldera tiratzen du. Galdera da, barnealdeak dituen beharrei nola erantzunen zaie eta oreka nola erdietsiko da? Iparraldeko kostaldea eta barnealdea bitasunean edo konfrontazioan irudikatu da hegoaldetik. Horrela alda? Duela 60 urteko iparraldea eta egungoa ez dira berdinak. Zuberoan bizi den jende askok lan egiten du kostaldean. Joan jinean ari da. Egia da, oraindik bi mundu dira, hirikoa eta baserrikoa. Nik ez dut kostaldearen eta barnealdearen arteko konfrontaziorik ezagutu. Abertzaleen autu politikoen arteko konfrontazioa izan omen da iraganean, ikaren eta etaren ingurukoen artekoak. Maulen lehen abertzaleak elgarrekin egoten ziren. Orain abertzale eta ez abertzaleen artean harremanak ditugu. Abertzaleek duela 40 urte euskara galbidean zegoela erraten zuten. Besteak ez zuten sinesten. Seme alabak ikastolan ematea etzen ongi ikusia. Orain hori aldatu da. Euskarak prestigio irabazi du. Jendeak ez ditu ikastolak errefusatzen. Beti bada norbait. Baina inor gutxi. Giro berria dago. Eta naski, euskarak prestigio irabazi du egun. Noiz baino ageriagoa dela hilzorian dagoela. Batzuentzat ikastolak ez ziren beharrezkoak. Euskarak berez iraunen zuela uste zuen jendeak. Orain jende asko hartu da euskarak behar dituen bitartekoak planta eman gabe hilko dela. Lehen eta orain, errealitate sozial biziki diferenteak daude iparraldean. Demografikoki baserriak uzten ari dira eta hiriak zabaltzen, kostaldean bereziki. Telefono mugikorrak edota internet ez dira arras finkatuta mendialdean. Ez dira soko guztietara heldu oraino. Beste bizi erritmo bat dago. Jendea ez da arras ber munduan bizi. Eguneroko denbora ez da berdin pasatzen. Miarritzen edo Maulen sortua den haur batentzat mundua ez da bera. Egia da duela 30 urte jendea eta gaurkoa ez dela leku berean egoten. Eta hori ez da gauza ezkorra. Alderantziz, gauza baikorra bezala hartu behar da. Bakoitzak ikasi behar du bestetik. Asko dugu elkarrekin ikasteko. Bitasun edo konfrontazio horretaz inoiz egon bada harago joateko. Ezakit hiriaren eta baserrien arteko bitasuna baden. Berezko izaerak badaude inolaz ere. Nik belaunaldi berrian bertokiatze moduko bat ikusten dut. 80-90 hamarkaldiko gazteok gehiago mugitu ginen, kostaldera edo hegoaldera. 20 urte ingurituen belaunaldi berriko gazteak badu gogoa bere eskualdean berean egoteko.
herrian berean dinamikak sortzeko eta bertan bizitzeko. Gurea baino lotuagoa da euskarari eta euskal kulturari. So egiten badugu gaztetxeen dinamikan edo kultur elkarteena, gure garaian baino gazte gehiago ari dira haietan. Halaber, ikastoletako aurrak biderkatu dira. Ados, gure belaunaldira arte, laborantza eremu galdua bezala ikusi izan da, pobrea, non ez duzun sekula sozialki aintzina eginen. Irudipen edota uste hori aldatzen ari da. Laborantzan bizitzea duina da egun, ekologia zeregin arduratsua da. Sentsazioa hori dago, ere munduan oro har. Zein da belaunaldien arteko harremanen transmisioaz duzuen iritzia? Oker ez banaiz, belaunaldi berriak aitzineko belaunaldia ukatu ohi du. Entzun nion behin Guillem Irigoyeni. Hau da, belaunaldi berria bere gisara hazten da. Egia da, baina ez arras. Aintzinekoen eragina ezin da ezabatu. Eragin kulturara berezkoa da. Determinismo puntu bat dago. Gure kasuan, euskara desagertzeko arriskuan zegoela ohartzea, kontzientzia hartzea handia izan zen. Barnealdea ustutzearen kontzientzia. Lana herrian beharrezkoa zenez ohartzea. Gure aurreko belaunaldietako militanteek hainitz eman zuten ikastolen, enpresen edo kooperatiben sortzea, eta gureak hori zama bezala hartu zuten. Guk segida eman bar genuen manatua hartu genuen. Ez zen manaturik izan, baina aurreko belaunaldiak dio ondoregoak ez duela aski egiten, eta berriak zama gisa hartzen du. Guillaume Irigoyenen belaunaldiaren aurrekoaren Michel Pelguinanek gure belaunaldia badoa eta nekez ordezkatua izanen da elan zuen behin. Alegia ez zuen segida ikusten. Berguinanen ikusmolde hori ohikoa izan da militanteen artean, baina bere familia adibidetzat harturik ez da egia. Semeak hartu du etxaldearen segida. Gauzak ez dira dena edo deusez. Jendartea aldatzen doa, eta aritzeko moldea ere bai. Gauza batzuk berez transmititzen dira, molde naturalean, deus errangabe. Gurasoek, ekinaren ekinez erakutsi digute, ez digute erran, gehiago borrokatu behar duzue. Gure belaunaldiak, aintzinekoak bezala, mimetismoz ikasi dugu. Belaunaldiak, arrasortzea edo arraberritzea gauza naturala da. Gure gurasoek beren momentua ukan zuten eta guk gurea. Gainera ez dut iraganean zer egin zuten sobera begiratu nahi ere. Haien historiaz jabetzea ongi da, baina argi dut ni garai honetakoa naizela eta beharko dudala oraingoan bizi. Haien historian badaude gauza baikorrak eta ezkorrak ere bai. Gauza honek zein txarrek ez dute guretzat zama izan behar. Egun segida delako hori aintzina eramatea zailagoa da. Konparazionea, abertzaletasunean, borroka armatua indarrean zegoen garaian, gazteek Euskal Herria egun batetik bestera burujabea izanen zela esperantza zuten. Egun Euskal Elkargoa abian da, instituzio politikoa da, kontsentsuaren politikan aritzen ikasi behar dugu, eta zailagoa da hasteko. Egungo bidean irudikatzea, burujabetasunaren bidea, irudikatzea baino zailagoa delako, helburua urrunago dagoelako. Gura gurasoek ere dena ez dute ongi egin. Mundu kontsumistan bizi izan dira, adibidez. Mozkin merkeenak erosi dituzte saltoki handietan, produktuak nondik zetozen jakin gabe. Gure belaunaldiokook horren kontzientzia gehiago dugu, eta kasu gehiago ematen dugu. Haien garaia edo gurea, zein den errezagoa, haiek zuten helburuetan sinesteak errazten zuen hainbeste ez pentsatzea. Egun kontsentsuaren jendartea bizi gara gehiago pentsatu behar du. Eztabaidak beste gisa batez garatzen ditugu. Egungo gazteak errealistagoak zarete eta iraganekoak utopikoagoak. Haiek autodeterminazio eskubidea aldarrikatzen zen garai batetik zetozen.
Algerian deskolonizazioaren ondoko garaiak ziren. Hemen ere halako zerbait izan zitekeela uste zuten. Orain, zailagoa da. Ekologismoak aurrea hartu dio nazio arazoari, baita migrazioaren arazoak ere. Gure aurreko belaunaldia eta are gehiago gurasoena beste inguru batean bizi izan dira. Munduan nolabaiteko aldaketa bat eman zitekeela uste zuten. Horrek eraginen zuela hemen. Gaur alderantziz da, Iñakik aipatu bezala, gure belaunaldiak naski bertokiratze bat xerkatzen du. Militante izateko molde aldatu alda? Aldatu, eraldatu eta bestelakotu da. Diferentea da. Gaur egun oso zaila da epe luzerako proiektu bat pentsatzea eta plantan ematea. Gure garaian baina askoz zailagoa. Zailagoa da. Gure gurasoen garaian adibidez, aurrak eskolan eman eta bazekiten zein bide eginen zuten. Lehen maila, bigarrena, kolegioa, lizeoa. Ia bizi bateko proiektua bazen aintzinean. Egun, heldu den urtean ez dakigu jendea hemen izanen den, jendartea etengabe ari da lekuz aldatzen. Lehen lana urte baterako zen gutxienez. Egun lan kontratuak hilabete baterako egiten dira. Ez da deus finkorik, dena mugitzen da. Ez duzu konfiantzarik, dena azkarroa. Horrela izan behar dela barneratu dugu. Gaur hasi eta bihar aldatuko dela. Gure burua ez dugu proiektatzen. Saiatzen gara gauzak modu egonkorrean eramaten. Baina kontuan hartu zingurua etengabe aldatzen dela, nola egokitu egoera horri? Nola bihurtu proiektu bat sendo eta solido? Hori da gure parioa. Une historiko baten lekukoak izan zarete. Etaren amaiera Baionan eszenifikatu zen. Nola bizizan duzu gertatua? Mauletik begiraturik, kontutan hartu behar dira bi mundu. Abertzalena eta gainerakoena. Abertzaleen ingurua aldatu da. Edo haiekiko begirada bederen. Bortizkeria bukatu delako manifestazioak eta konfrontazioak gutxi direlako. Egia erran, zuberutarrentzat oro har, etaren amaierak ez du eraginik izan. Jendeak ez du segitu afera hori. Hegoaldeko bizitza politikoak ez du inoiz Maulen eraginek ukan eta orain areaz. Baionako ekitaldia eman zenean ez nintzen unkitua izan. Etak suetena iragan zuen garaitik Baionako agerraldira bitartean biziki gaztea nintzen. Aldaketa eman zela kontzientea nintzen, baina ez dut esperientzia gisa barneratu. Gero ohartu naiz ikasi dudanean, Baionako agerraldia historikoa izan dela. Kontzientzia hartu dut gertatuaz. Nik ez nuen deusen ardurarik. Batzuek pozez bizi zuten, gun gazteok ez genuen motivazio berezirik. Ez genuen iragana bizi izan. Jendearen artean emozioa zegoen. Bizi izan dutenaren eraginez edo ondorioz. Baina guk ez genuen haiena bizi izan. Adin horretan beste aro batean gaude, beste nahikeriak ditugu. Egoera politikoari aterabide bat eman behar zitzaion. Hasteko, eragindako kaltei amaiera emateko. Eginda egin den moldean. Simboloek inportantzia ukan dute. Ikuskizun gisako bat montatu da. Aterabide alik eta duinena emanez. Egoera zail horretatik ateratzeko. Gero urteak badoaz eta askoren galdera da. Eta orain zer? Galdera horren aintzinean, hainitz jende galdurik dabiela erranen nuke. Eta orain zer? Iparraldea eta hegoaldea izpide. Belaunaldi berriek ezagutzen dute hegoaldea eta alderantziz? Iparraldekoak ez dira aski joaten hegoaldera. Bakar batzuk baino ez. Hegoaldekoak ere berdin. Unibertsitatean ari nintzela, Katxinek eta berak Bilbon ikasi zuten noski, irakasle batek errantzigun behin. Hitz egin ezazue zuen euskalkian. Zuk Durangokoa, zuk Andoaingoa, zuk iparraldekoa. Horrek adierazten du iparraldearen ezagutza. Hemen ere batzuek hegoaldeko euskara diote. Bat baritz bezala. Beraz, ez dugu elkar ezagutzen. Ez hemengoek, hangoa, ez da hangoek hemengoa ere. Hegoaldean euskaldun mota aniz dago. Giputxiek sok bat hartzen omen dute Bilbora joatean. Euskal Herria ez baitute antopatzen. Gu Maulen usatuak gara Frantzian egoten. Frantsesa da nagusi. Beraz, Bilbon berdin, erdara nagusi izatea guretzat normala da. Egiari zor. Bilbon gehienetan euskaraz ari nintzen. Baita ez ezagunekin ere. Hemen aldiz, euskaraz bakarrik
ezagunekiko nintzen, edo naiz. Guretzat, funtsezko junta gaztetxeak izan dira, bai hemen eta baian. Euskara batuaren baliabidea ere importantea izan da. Nik xantza bezala bizi izan dut hegoaldera ikastera joatea. Gure gurasoen garaian muga pasatzea gauza zaila edo bitxia zen. Guretzat normalagoa da. Dena den, harremanak oso jende gutxiren artean izaten dira. Oso gutxik ezagutzen dugu hegoaldea, eta hegoaldetarrek ere oso gutxi gurea. Julenek eta biok Leioan ikasi genuen, abertzaleek ezagutzen dute amini bat gurea, eta ez denek, baina ez da harritzekoa, hemen ere, bamen ere ez dute ezagutzen barnealdea edo zuberoa. Alegia, nik ere ez dut ezagutzen Euskal Herri xeheki, Nafarroa edo Araba adibidez, eta domaia da, ez dugu elkar ezagutzen. Ezagutzeko transmisio eta lotura moldea gehiago landu behar ditugu. Gutxi gara eta pertsona bakoitzak bere bizipena dauka. Ezagutza modu individualean ematen da. Zaila da orokortzea. Nik iraganean harreman gehiago ukan nuen hegoaldearekin, baina hegoaldea ez da bat eta bakarra. Nik ezagutu ditut Gipuzkoako Goierrikoak. Ika egiten zuten, nik zuka egiten dudan errestasunarekin, eta banuen hurbiltasuna haiekin, baita Nafarrekin ere. Ezagutza beti ere zerbaiten bitartez egin behar da, dantza, antzerkia edota bertsogintzaren ezagutzarekin. Eta horretarako elementu funtsezkoa euskara batua da. Euskara batuak mundu berekoak egin gaitu, eta hori ez da gauza txipia. Garaiak bereziak dira eta bertokiratzea aipatu dut, eta nago ez ote den Euskal Herri osoan gertatzen ari. Jendeak bere tokian egotea nahi du. Noiz ez den aldian aldiko kontsumorako. Hegoaldea kontsumistagoa alda iparraldea baino? Ez, kontsumoan eta hemen berdina da. Han eta hemen hainbat jendarte mota dago, zuberoan 3 dira, edo 11 ote. Eta jendea ez da bertokian egoten kontsumitzeko. Muga hor dago beti ere. Muga estatuek ezartzen dute, baina guk ere mugak ezartzen ditu. Muga kulturalak daude, gure bizi moldeak mugak dira. Hala ere, globalizazioak eta merkatuaren liberalizazioak erreferentzia komunak sortu ditu. Bilbo, Mauleko eta Baionako gazteek segi dezaketen Netflixen bidez telebista saio bera edo nazioarteko musika talde bera. Horiek horrela izanik ere, hemengo gazte euskaldunek hegoaldeko euskal komunikabide nagusiak segitzen ditugu, Berria, Argia edota EITB. Iparraldetik segimendua egiten zaio hegoalderi. Nukleo txipi bat gara, baina bada zerbait. Iparraldera jinez, berriz ere nolakoa da frantses eta euskal munduaren arteko alemana? 80ko hamarkadan, naiz eta euskaldun munduarekin harremanik ez izan, erdaldunek euskara bazela bazekiten. Gainera, jende multzo bat euskal kulturaren inguruan ibiltzen zen. Gaur egun, euskaraz mintzatzen gara eta gero eta gehiago entzuten dugu. Ez dakit gazteleraz. Hau da, euskarak ez du ikusgarritasunik duela 40 urte baino gutxiago. Bizilagun kopurua bikoiztu da Bamen. Heldu direnak Frantzian bizi dira. Bam, gainera zabaltzen ari da, Hiriburu, Mugerre, Ahetze, bizitegiak metatzen ari dira, gero eta barnealderago edatzen ari dira. Baionan euskaraz aritu eta Hendaian bezala euskara gaztelaniatzat hartzen du askok. Euskara haientzat espainola da. Jende asko heldu da Euskal Herrira eta euskara ez dute sumatzen ere. Alsaziara joan izan balira bezala. Han frantsesez, hemen ere bai. Beraz, normala da ez dira gureaz jabetzen. Batzuek pentsatzen dute euskara ez dela hemengoa, hemen ez dela euskararik. Nire ikasketarako inkesta bat egin nuen iparraldeari buruz. Bamekoek pentsatzen dute hemengo bizilagunen 1% dela euskalduna. Euskara galtzear den hizkuntza dela. Inkestan independentziari buruz galdetu nuen. Independentziak ekonomikoki hobekuntza ekarriko badu alde edo kontra bozkatuko zenuke?
Gehienek esaten didate nire galderak ez zirela objektiboak. Ero baten galderak zirela. Barnealdean ezberdina da. Euskal eta erral munduak hurbilago daude. Barnealdean ulertzen dute euskal mundua. Besterik da, ados egotea gure munduarekin, edo abertzaleen ideiekin. Alta, gehiengoak badaki euskara eta Euskal Herria badaudela. Euskaraldia izan berri da. Euskaldunon artean zein da euskararen egoera? Euskaraldiaz, Amets Arzaiusek erranarekin bat egiten dut. Hobekiago, ezin da erran. Zuberoan oroar harturik ez, baina Maulen frantsesa da hizkuntza nagusia. Gero azken urteetan badaude euskal mundura hurbildu direnak, batzuek abertzaleak direla erraten dute gainera. Ezkerraren mundutik heldu dira eta ez dute euskara errefusatzen, baina euskaraz bizitzea besterik da. Zer nahi gizaz, jendartean ez da aldaketarik sentitu euskaren inguruan, baina hausturarik ere ez. Ez da gutxi hori ere. Nire munduan euskaraz egiten dugu. Lehen joera nagusia frantsesez egitea zen, eta orain euskaraz egiten da usu. Barnealdeko gaztetxeetan eta kostaldean ere aldaketa hori eman da. Euskaraldia ariketa interesgarria eta beharrezkoa izan da. Erabileraren inguruan, horrelako ekimenak beharrezkoak dira. Noski, onurak izateko denbora luze beharko da. Ez dugu euskara erabiltzeko joera berehala hartuko. Nik lankideekin euskaraz egiten dut, eta ez dakitenak ikasten ari dira. Gaztetxeetan, gure garaian baino askoz gehiago erabiltzen da euskara. Naturaltasun osoz. Elkarte batzuetan euskaraz pentsatzen dute eta proiektuak euskaraz garatzen dira. Gure belaunaldian hori ez zen hain nabarmena. Bi hizkuntzak nahasten ziren eta frantsesa nagusitzen zen. Zuberoan ez da arras hala izanen, diferentea baita, baina barnealdean bai. Ikastoletatik heldu den belaunaldiak euskararen aldeko kontzientzia ekarri du. Adibiderako, Euskal Herria zuzenean festibalean, euskarak toki naturala izan du. Eskerrak. Barkatu. Barkatu. Album honek sorpresa asko gordetzen ditu bere barnean. Horixe da irakurri ondoren burura etorri zaidan lehendabiziko ideia. Kanpotik begiratuta edizioa izenburua bilduma, horiek denak ikusita liburu gozo aur txikientzat hain erakargarriak diren hartzen historio horietako bat espero daiteke. Lehen horritik, bertatik, baina konturatuko gara album hau ezberdina dela. Testuak baduela poetikotasun ikaragarria, baduela irakurlea, harrapatzeko gaitasuna. Txinako tinta orban bat kaier zuriaren gainean bezala. Halaxe, erori da bere Andrearen itzala basoaren gainean. Eta testuak dionea ilustrateko dagoen irudia zerutik begiratuta bele baten itzala baso elurtean. Kolore gutxi, paraje elur tuetako zuri, ezberdinen kombinateketa, enbor bakar batzuen mahoi, argia eta belearen itzal beltza. Akuarelaz eginiko irudi edera.
Historia ere bitxia da, Bele Andreak lurrean dagoen oin arrastuen bidezi dojari jarraika hartz zaharen gana eramango gaitu eta animalia bien arteko elkarrizketak historiaren nondik norakoa bideratzen lagunduko digu, Bele Andreak goiz esnatu dela esaten baitio hartz zahari, honek orduan zerbaitek galarazten diola loa sekretua batek. Saiatuko dira animalia biak sekretua zein den aurkitzen, edo zer emango nuke neure sekretua aurkitzearen. Esaten digu hartz zaharek une batean, eta azkenean lore baten lurunak sekretua argitzen laguntzen du. Basoa susurla ari da. Dakiena ezin du gehiago isilik atxikia. Haren murmurioa lore bat da, giroa sekretu batez luruntzen duena, baina hartz handia ez da esnatzen jada. Onkigarria da testua, ikusgarriak irudiak, liburu poetikoegia agian aur txikien beren kasa irakur dezaten usteko, baina edera ilustrazioak ikusi, gozatu eta zuzana zeleien, deitaleekin, koloreekin jolas dezaten. Hartz zaharen sekretua bere baitan esperoan zuen udaberria zen, haren esperoan pasadu negua, hotza, elurra, parare bakarti eta isilean jain egonda. Eta lore batean lurunak udaberria iragartzen duenean, zuaitzetan, xoritxoetan, baso guztian zehar udaberria datorrela zabaltzen denean hartz zaharrak lo hartzen du, betiko. Hartz zaharra ez da esnatu. Tximeleta holde batekin asmetzetan dago. Album zoragarria dugu hartz zaharraren sekretua hau, ederki itzulita eta balio literatur handiokoa aurrentzat indarra izan da ere, balio handia testuan eta baita ere ilustrazio lortuetan. Lasterka. Zuri. Bai, ikusi dira. Andere handi iduri. 20. Mendeko abestia da Tupintegiko Rosali. Iparraldeko jendartea traumatizatu zuen gertakari baten lekuko. Musika alegera, hitzen arteko soinu jokoak, irudimena akuiatzen duten erranak eta agerpenak. Guztiak, Parisera joan emazte gazte batez burlatzeko eta irri antuak askatzeko herrietako ostatuetan gizonak biltzen zirenean. Itxarobordak argian argitaratu zuen 2017ko azaroaren 26an. Bigarren mundu gerra bukatu zenean, Paris inguruko beso eta esku premia bazegoen berreraikuntzan lanean aritzeko. Eta 1957ko Marshall Planaren diru laguntza erraldoiek iragartzen zuten garapena segurtatzeko. Ez ziren orduan iparraldeko neskatxak baizik joan. Hegoaldeko askok ere exodoaren bidea hartu baitzuten, bon espainol gisa lan egiteko. Parisko burgesiako etxeko handere bakoitzak berean nahi zuen garbiketa egiteko, haurrak zaintzeko eta bere jabetasun sentimendua indartzeko, lo, ase eta diru apurraren truke.
Tupintegiko Rosali berso sailaren egileak ezagutzen zituen Pariserako bidean zebiltzan herritarrak. Arrebak behar bada. Egilea nabarmenki gizonezkoa dela azaltzen dutelako kopla hauek. Gizonek zituzten denboraietan kultura sorkuntzaren giderrak kontrolatzen eta partekatzerik gabe eramaten. Mutiko gazteak ere ukitzen zituen lurraldearen odol uste horrek. Alta, trufazakar gutxiago jasan zuten, naiz eta irriz lertzekoa den, Niko Etxarte eta Handie Dualdek eskaintzen diguten Larraineko ligeix handiak onduriko buneta eta txapela izeneko sorta. Herrian geldituen eta Parisera desterratuen arteko leizea zabalik dago oraindik Ipar Euskal Herrian. Hirian bazegoen, ustez, zepotik ateratzeko bidea, aberats izan gabe hauer bizitzeko lana, berritasuna, norberak bere burua anonimoki realizatzeko moldea. Herrian aldiz, sutondo sokoan kontrol sozial bortitzaren egalpean laborari, garbi eta sano irauteko ziurtasuna bazuen edo zeinek. Ni ja nahi nuk egon bunetak askuan, ene sorleku maite Euskal Herrikoan, iurk ejakin grabe zer dudan gogoan, kobla zunbaiten untzen sutondo sokoan. Hiriaren ikuspegi apokaliptikoa edatzen zuten gazteentzat plazaratzen ziren herria edo sokorri bezalako kazetek. Neskentzat bereziki galeko amorala zan, etxeko jaunen umeak funtzionario bihurtzen ziren, beraz alferrak. Gure mundu nekazaletan gaur arte irauten duen sinestea. Laborantzaren alorra erabat aldatzen ari zan, mekanizatzen, eta herriak desertatzen. Elizak, emazteen partitzeak eragiten zukeen drama biguntzea zuen helburu, sarkasmoa eta trufa erabiliz. Nesken hezkuntzan sartzen zen adibidez 1952an Piagez Narbaitzek plazaratu Katjalinen gogoetak liburua, elkarrek argitaratutakoa 1989. Haren eskutik daukagu alaber Xaramela bilduma 1951koa, belaunaldi emendatzen doana. Oroz bat, neorketzuen Parisko Lili Rosali bat bilakatu behar, emazte gurbila eta prestuaren ordez. Parisko Lili Rosali, bai frantximan, bai tesoli. Ez daki guztu zen, nork izkiriatu zituen Tupintegiko Rosali titulua duten kopla hauek. Letrak berriak ziren, bai eta melodia ere antza. Amak kantatzen zituen Parisen sei zegoela ikasirik. Beraz, 1950 urtean jadanik famatuak ziren. Pentsatzen alda Euskalduna 1954 arte edo herriako apez idazle baten lumatik isuri obra dela. Hala uste dut behintzat, noizbait, nunbait, iturralde izengoitiaz orniturik ikusi nuelako. Eta hori, Piagez Lafitten bigarren deitura zen, pseudonimo giza baliatzen zuena artetarik. Funtsean, testuaren jabetasuna, Luosoarraren umore kokin eta zakarragiri ongi legokioke. Emazteen desterratzea eta euskarari uko egitea, parez joa zen bertsoleariaren mi puntan Parisek mamu erraldoiaren papera betetzen zuelarik. Emakumeen bizkar jarri zuen iparraldeko apezkaraziak, notableek eta etxeko jaunek ere ondorioz, euskararen galtzearen zama. Txupitegiko Rosali ospetsuan ugarriak dira lotura horren zantzuak. Arrunt kaskoin, ez dira bonjour deneri, ari eskuari ez aski, bainan frantsesa balaki, ago eskualdun Rosali.
Ikusten da alaber, bi mundu gerren garaitik ona, euskara nola fetixitzatua izan zen. Aranago hiriren nazionalismo irakaspenek muga laster pasatu zuten, eta kantu honen egileen taldeko Happy Few hoiek euskaltzaleak ziren. Horietatik zenbait, 1940tik ara, Vichyko gobernuaren ideiekin konponduko zirelarik, antzina hilabetekariarekin adibidez. Beste aldetik, bere burua esklabo gisa saltzera lerratuko etzen klase sozial erran baten jabetza zen euskera urte haietan. Nekazari eskualdetako buruzagi intelektualak ziren, moralaren zaindariak. Eta hauentzat Baiona bera leku deabrutua zen, gorriekin harremanetan sartuz, bertan, odolaren garbitasunarekin batera, hizkuntza ere galtzen zen. Txupitegiko roxali, tantiruriruliluli, txupitegiko roxali, Parizi zaigu itzuli, dena fazoin, dena takoin, agun kaskoin. Txupitegiko roxali, Parizi zaigu itzuli, Rosaliren sortetxearen izenetik beretik izurtzen da kantuaren egilearen ironia soziala. Tupinak frankotan lurrez dira, ez urrez, aulak, auskorrak, beraien xabelantuekin nahikoa barregarriak. Tupintegian, urgoio jasan ezin zerbait bazegoela nabaritzen da bertso hauetan. Jasan ezina, egiazki aberatsa eta puxanta den auzoarentzat bistakoa denez. Andere handi iduri, tantiruriruri, andere handi iduri, ez dio bonxur deneri, espaingorri ile hori begizuri, andere handi iduri, ez dio bonxur deneri, Nik abesten bat zuek posible dezute, Denak daukazue. Hemen agertzen da klase mespretsuaren eta genero apalestearen arteko gurutzegunea. Makilatzen zen emaztea, frantsesa trabukatzen balin bazuen gainera, prostituta itxuraren ezaugarri ez apaintzen du olerkariak. Rosaliren kaltetan, irri egin araztea xede duelarik konsonante ezberdinak uztartuz, tantirurituri eta i soinuek erakusten diguten bezala. Karrikan txutxutibilki, tantikuki-kutikuki, karrikan txutxutibilki, hai espantuka badaki, luxe, me, aitelele. Karrikan txutxutibilki, hai espantuka badaki, Rosali itxuratzen dugu herriko karrikan aztalekin zarrata eginez paseatzen. Parisera joan eta zerbaitetan lortu duela erakusi gogo du. Ikasi duela, baina bertsolariak ez dio barkatzen. Edo zer egingo duela ere espantero bat baizik ez dateke. Ez du balio indarrik egin dezan, ez dagokio bere jatorrizko klaseari. Aurrak sei eta mutzit saltzen dituenari hots, urgulutan sartzea. Bakoitza bego bere tokian eta apesari azken hitza. Ari euskara ez aski, tantirukikutiluli. Ari euskara ez aski, baina frantzesa balaki. Kiskun kaskan, jansui kaskan, pas euskaldan. Ari euskara ez aski, baina frantzesa balaki. Desafioz bezala, Rosalik bere euskaldun hortasuna aukatzen du, jansui kaskan auskatzen duelarik. Edo kantaren egilearen fantasma da. Frantsesa lardazkatzen duelako, utxen beldurrik gabe, uste du euskara baztertzen duela, biak batera ez direlako bizitzen ahal.
14 gerratik itzuli ziren soldaduei kasik gauza bera leporatu zitzaien. Larriki kolpatuak izateaz gain, abestentzan euskera antzi eta frantsesa ez zutela ikasi. Baina, Tupintegiko Rosalik euskaldun geratzeko aukera zeukan, egilearen gomendioak jarraitzen baldin bazituen. Parisko rili Rosali, tandiluliluliluli. Parisko rili Rosali, bai frantzimat baite xoli. Utzan moda, utzan tinta, ai potreta. Parisko rili Rosali, ago euskaldun Rosali. Emazte eta ederki ezkondurik etxeko andere plantakoa bilakatzeko bidea seinalatzen zion kantariak azken koplan. Makilatzea eta dizdiratsuki janzteari muzin egin eta euskaldunagoa agertuz. Orokorrean gaur egun ere, euskaldun emakumeak ez dira baita espada panpos jartzen. Alderantziz, euskaldun izaeraren arropa kodea nahiko homogeneoa da. Kolori ilunak, lemak kamisetetan, bilo mozturak zorrotzak, bersolariak Rosalirentzat finkatu ereduak barneratu zituen emazte belaunaldiek gaurko egunera arte. Gutariko Franco Rosali horien aurrotzak gara. Eta mila esker marrazkilariari, izugarri gustatu zaigu egin duena, horregatik erakutsi dut hor. Horrengoa hartatu egin dako dugu edo? Bat, kentzelut. Bon, bai, izten da izan. Ba, ikusten dut arropako de homogeneo horretan etorri naizena. Beraz, ezin lotura hobea egin aurrekoekin. L'Europa, Pablo Sastre, Susa 2002. Europa da kontinente bat, ados. Kontzeptu geografiko bat, kultural bat, politiko bat. Baina da batez ere amets bat. Utopia bat, paradisu moduko zerbait, munduko beste hainbat bazterretatik ona lelkualdatu nahi duen migrariarentzat. Tximi ez da zehazki migrari. Ama Andoaingoa, aita Marokokoa. 12 urte arte Frantzian bizitu zen, Donibanen eta Baionan. Eta hala ere, moro bat pentsatuko zuten, zergatik horren gainean giro petrala zegoen. Ezagun duelako saiatzen da Europara joan nahi dutenak ohartarazten. Ez dela inbesterako, gutxi duela agindutako lurraldetik. Negozio batean sartuko da Sakirekin ordea. Jendea ekarri behar dute han behetik. Nahi aldu kamionian niekin etorri. Hain zuzen, kamioi bidaia bat da liburuak harrapatzen duena. Atari ondorengoekin. Baina Euskal Herritik Marokora egindako joanaldia. Gero, buelta giza generoz kargatuta egiteko asmoarekin. Bidaia horretako peripeziak, hemen ere peripeziak ezagutuko ditugu. Beraz, bidaia horretako peripeziak ezagutuko ditugu beraz. Jakingarriak, ez bat ere aspergarriak. Tximiren ahotik kontatuak denak. Ahots oso pertsonal batez, zeinak eusten dion irakurketari narrazioak irauten duen denbora guztian. Eta dena oso modu, hitzaren zentzu honean noski, pelikuleroan.
Irakurlearen aurretiko esperientzia zenbateraino den garrantzitsu, behin eta berriro etorri zait burura, orain ez asko ikusitako Oreina filma, Koldo Almando zena. Eta zehatzago Kalil pertsonaia, sastreren eleberriko protagonistaren anaia biki filmikoa. Iberriz pelikula bat egiteko ebaiz, esango dio uneen batian Sakik Tximiri. Almandozek izango balu sorkuntza lehorteren bat, Leuropa egokitzea elitzateke aukerarik makurrena. 2002an argitaratua, migrazio berri deitu honen afera apenas gurean agertzen hasi zenean, hainbeste urte beranduago oraindik ere sekulakoa da gordetzen duen gaurkotasuna. Gaiak bezala nobelak. Eta gauza gehiegi aurreratu nahi gabe, baina tesi ezin kitzikagarriago bat uzten digu azkenerako. Susu pertsonaia erdiero, erdi visionario baten ahotik. Lurra ez dela horren erraz uzten. Akaso zerutik nahi dutela auskalo nora. Hemen duk paradisua. Irakurri nuen nonbait ziurraski sastreren lanik onena zela. Hala ez bada, seguru ez dabilela sobera urruti. Ea besterik erortzen ez den. Hala, mil esker zuri.
musika hau lehen abestu